Bederatzi doidoi, eskerrik asko eta ongietorriak Loraldiako eskolako 3. topaketa honetara etortzearren. Ni Mikel de Uribe-Etxebarria nauzue, Loraldiako koordinatzailea, eta ezagutzen ez gaituzunontzako Loraldiaren ekimenak orain dela 11 urte eman zion hasiera, bi helburu nagusiekin, alde batetik euskal kulturindustria sustatzea, eta beste alde batetik transmisioa lantzea. Lan esparru ezberdinak ditugu, askoek igual ezagutu gaituzue Loraldia Festivala edo beste ekimen batzuk egitearren, baina ekimen hauek guztiak edo alor guzti hauek badatoz helburu batetan, eta da euskal kulturaren iruditegi berria lantzea etorkizuneko belaunaldiek kultura euskaraz bizi dezaten. Gure apostua beti izan da kultura eta euskal kultura gure seme-alaben etorkizunean presente egotea, eta horretarako uste genuen ere euskal kultura jantzi egin bazuela beste gaurko baloretan, eta gazteak eta nerabeak ere identifikatzea balore horiekin etorkizunean. Eta hasieratik nola ez, identifikatu genuen hezkuntzako alor hau, haur eta gazteen adina izugarri garrantzitsua zela helburu hau lortzeko, transmisio honetan. Eta horrela, Loraldia eskola sortu genuen 2016-17 urtean, badira 9 urte, esperientzia bat eman digutena kulturgintzatik hezkuntza arloan, gure adarra da hezkuntza formalean lan egitea edo ekarpen bat egitea, eta gero ezagutuko duzue apur bat Loraldia eskola zertan datzan, Erikaren bitartez, baina hori, perspektiba horretan kulturgintzatik hurbiltzen gatzaion perspektiba. Gaurko Loraldia eskolaren topaketan berri batean gaude, eta helburu bat daukagu, edo definitu genuen. Euskal kultura hezkuntzan arautuan transmititzeko bideak hobetzeko asmoa eragile ezberdinak elkar biltzea topaketa honetan. Eta guretzat eragile ezberdinak izatea, bai publikoak, bai pribatuak, bai hezkuntza arlokoak, bai kulturgintzakoak edo euskalgintzatik datozenak, uste dut herri honen klabea dela. Guk somatzen duguna da, herri proiektu bat behar dugula, kulturgintzan eta euskalgintzan, kulturtransmisioaren alorra lantzeko. Ekimen ezberdinak gaude, batzuk pribatua beste publikoak, eta ikusten dugu indarrak galtzen ditugula, bat ez baldin badugu hausnartzen, honi buruz eta ekimen koordinatuetan ez bagabiltza. Bi edizioaren ondoren, aurreko fokoa irakaskuntzaren profesionaletan jarri izan dugu, hau da, zuetariko asko, eta horregatik izan boru bat eman genion, euskal kultura arrogi gozez, hezitzaileak eta irakasleak bide lagun. Zuek asko hezkuntzan zaudetenak klabeak zaudete transmisio horretan, eta horretarako hurbilketa positibo bat eman genion, horregatik ere iratxerekin kontaktatu genuen, nola heldu gai honeri, mamitsua bai da. Topaketa horrela ateratzeko, bai Euskal Herriko Unibertsitatearekin, eta bai Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatearekin laguntza izan dugu, eskerazko guztioi laguntza ematearren, eta aipamen berezi bat ere emanek egineko nioke Bizkaiko Foru Aldundiari. Orain dela 8 urte, Loraldia eskolako ekimena aurkeztu genionean, bat egin zuen, eta ordutik ere bide lagun izan dugu kulturtransmisioa sustatzen hezkuntza arautuan. Hortan, eskerrak eman nahiko nioke bereziki ere Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko Foru Aldundiko euskara kultura eta kirol saileko diputatuari emandako laguntzagatik, eta berari eman nahiko nioke hitza baita, topaketa honetari hasiera emateko. Mesedez.
Eskerrik asko, Mikeldi, Iratxe, bertan ikusten dodaz Gipuzkoako Foru Aldundiko herri ordezkariak, Eusko Jaurlaritzako herri ordezkariak eta Euskalgintzako eta kultura arloko eragile eta hezkuntza komunitateko ordezkari ezberdinak bai, egunon dan hori, plazer handia da gaur hemen zegoka zegotea kulturaren eta sormenaren inguruan hausnartzeko. Sarritan esaten dugu, gizarte osasuntsu bat eraikitzeko kultura ezinbestekoa dela. Kulturak pertsonengan deken indar transformatzailea handia dela eta haren onurak ugariak direla. Da horretaz jakitun, Bizkaiko Foru Aldunditik hainbat proiektu eta ekimenetan ari gara lanean. Gure helburua da, bizkaitarrok kulturara hurbiltzeko bideak erraztea, euskal kulturari arreta berezia eskainiz. Hainbat ekimen eta proiektu garatzen doguz, talentua azalarazteko, zaletasunak bizteko eta artistei bide barriak edegiteko. Bizkaiak dekon potentzial kultural indartsua bultzatzea da gure helburua. Kultur eskaintza, zabala, anitza eta egokitua bultzatzen dugu. Garrantzitsua da kultura denon eskura egotea, publiko guztiak kontutan hartuta. Formatu garitan eskaintzea ganera, norberak bere modura bizi eta partekatu ahal izan daian. Da loraldiak beste behin, gure lanildo garrantzitsunetako bategaz bat egiten dau, ez? Bete-betean, Mikeldik esan dauen moduan. Transmisioaren indarrean. Eta hezkuntza zelanez horretarako bide edo tresna garrantzitsuena eta ezin hobeena da. Bizkaiko Foru Aldundiak esteko, hezkuntza formalean eskumenik, baina aipatu dodazen helburu horietara heltzeko, badagoz bestelako tresna batzuk, ez? Eta loraldia eskola izan daiteke horren adibidetariko bat. Loraldia eskolagaz gure gazteengana hurbiltzen gara, euren kulturrek grina sustatu eta elikatzeko, euren eta geure, danona dan euskal kultura. Ez bakarrik ikusle modura, baizik eta lehen pertsonan kultura bizitzeko aukera emonaz. Beraz, eskerrik asko loraldialako proiektuek eskaintzen duzku esan aukera paregabeakoagatik, agur berezi bat loraldiako talde osoari, eta eskerrik asko zelanez bide honetan Bizkaiko Foru Aldundiagaz bide hau egin nahi izanagatik. Nik parkamena eskatu behar dotzuet, nire hitzartze hau akaba bukatu eta jarraian joan behar dadalako beste ekitaldi batera, baina ziur nago gaur goizean zehar entzungo direzan hitzartzez eta elkarbanatuko edo partekatuko direzan hausnarketetatik oso gai interesanteak jorratuko direzela eta guretzako bebai erakunde bezala ez, pentsatzeko emongo duzkuela asko. Beraz, loraldi honek frutu asko emotea espero dugu gaurkoan bebai. Eskerrik asko eta benetan parkatu, laster arte. Eskerrik asko lezuri. Eta aurtengo edizio antolatzeko hezkuntzan eta euskal kulturan transmisioan aditua den pertsona batekin lan egin dugu. Hasieratik Iratxe Retolaza identifikatu genuen dela denpora. Eta uste dut beste eragile batzuekin hitz egin da, autoridadea deitzen den horrietako bat, gaitasun bai ikerkuntzaren aldetik eta baita diskurso bat egiteko gaitasuna daukana, eta askotan esaten duguna, behar dugu pertsonak ere basoa goitik ikusten dutenak, eta apur bat adibide eta zentzuan ematen dutenak gaur egun egiten ditugun ekimenei. Orduan, Iratxe mila esker laguntzagatik, eta holtzaratu zaitez momentu honetan, eta niko hartxo batzu bakarri botako ditut harin. Lehenengo eta behin, topaketa grabatua egingo dugu, orduan gero hemen erakutsiko diren materialak, aurkezpenak eta bideoa berez gure webgunean egongo da, bialduko dutzu ego informazioa datorren astean dokumentazio honekin batera, beste lankide batzuei zabaldu nahi baldin badiezue. Logistikaren aldetik beti garrantzitsua da, eta batez ere 3:30 ekitaldi batetan ez dago tarterik komunaren abisua,
komuna hemendik ateratzen justu eskumatara izango duzue, gero wifi ere baduzue, inoiz konektatu egin behar baldin bazarete, uste dut atzoko mesuen bialdu zitzaizuela zeintzu diregen erabiltzailea eta pasagitza. Eta besterik gabe hitz eman nahiko nioke Iratxeri, eta, emankorra izan dadila gaurko eguna. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko tartea hartzeagatik elkarrekin hemen gaurkoan aritzeko. Jakin badakit ez dela zuentzat eta entzuten da, ongi ez? Badakit ez dela garairik onena, ez dakit garai onik baden, hezkuntzan zabiltzaten ontzat, eta bereziki eskertzen dizuet ona etorri zana gaur, eta gainera zuetariko batzuen kasuan ez, aldarrikapen egunen bezperetan, eta orduan mila esker hurbiltzeagatik eta tarte hau hartzeagatik. Kultura hezkuntza nola, irakasleon premiak ala bete saio laburrontan, gaur laburre arituko garelako eta beraz labur aritzeak badakar miabartzeko aukera gutxi izatea, baina foro honek izan nahi du ere kultura hezkuntzan gabiltza, kultura hezkuntzan langai, gogoetagai eta kezkagai, dugun eragileon arteko hainbat ideia biltzeko laburrean, gerora ere horiei buruz eztabaidatzeko eta desadostasunak adierazteko eta behar den hori ere biltzeko foro bat izan nahi du. Asko poztu nau gehienon berri badudalako, gehienokin lan egin dudalako han hemen, eta aipatzen ari ginen kafean hori badela seinaleon, uste dudalako azken 5 urte hortan hurbiltzarik eta bat egin dugula hezkuntza eragile zan, eta kultur hezkuntzan gabiltzanon artean, eta hori bada seinaleon bat, eta norabide batzuk aurrera egiteko bide ezinbesteko bat. Kultura egarriaz arituko gara, nola ase kulture egarria eta nola piztu kulture egarria, bada hori ez, kultur hezkuntzan ari garen on ekitekoa. Hemen esango ditudan askok autoritatetik gutxi dute, batez ere dute zuekin elkarrekin leku askotan hitz egindako ez. Orduan, hemen aipatuko ditudan gauza asko, nire ahotsa dute erantzule, eta beraz gero ere desadostasunak niri adierazi, baina zuetariko askorekin foro ugaritan bildutako horien nire gaurko laburpena baino ez da. Eta hortxe dute Ibai Iztueta, eta orain ekarriko dudan ideia bat ere bada, Ibai Iztuetak ere duela gutxiko topakete batzutan ekarri zuena ez. Kultura egarria asetzeko ze behar dugu, kultura hezkuntzaren urriauziaren, formazioan ere urriauziaren egitura izango duen arkitektura bat sortzen joatea. Gaurko helburua ez da hori, baina bada norabide horretan jar gaitezen edo norabide hori egituratzeko, uste dut halako gako batzuk emateko aukera hori dut asmo. 3 urratsetan egingo dut aurkezpen hau. Lehen urratsean aipatuko ditut ezin haseak eta atzeko zuloak, egia da, baikor jarriko garela 3. urratsean da 2. urratsean, baina uste dut ere kokatu aurrera begirako gure estrategiak pentsatzeko elkarrekin ere, testu inguruaren irakurketa egoki bat egitea badagokigula. Ez dut esan nahi nire egokia denik. Esan nahi dut nire proposamen bat baino ez dela eztabaidarako izan dezagun hemendik aurrera. Orduan, zeintzuk dira ezin ase horretaren ematen gaituztenak, eta zeintzuk diren atzeko zuloak gure kultura hezkuntzaren ur laster hori nolabait zulotik eramaten dutenak. 2. urratsean urriauzi hori, arkitektura proposamen hori horretarako zimendu batzuk aipatuko ditut laburrean, eta 3. urratsa izango da nolabait bagabiltza, zabiltzate, urlaster asko dagoan hemen kultur hezkuntzaren eremuan, elgarria arrotzeko bide hori zabaltzen dutenak, eta 3. urratsa hori izango da gerora azpiataletan landuko duguna. Formazioa eta 3. urratsa izango da hemengo ahots askorekin batera gerora eraikiko dugun egitura bat. Zeintzuk dira nire ustez ezin hase horiek eta atzeko zulo horiek. Lehen itogina litzateke
azken urteotan izugarri aldatu direla, zirkulazio motak eta sozializazio bideak, baina gutako asko trebatu garela, formatu garela, azita ezi garela bestelako kultur zirkulazio mota batzuetan. Ez irakasle gazteenak, baina ez ezitzaile gazteenak, baina, bueno, nira dinetik gurakoak, bai, gutxien ez diot, eta alaitzak dio, ez diot, badago hor, nola formatu garen, kultura beste zirkulazio mota batzuk eta beste sozializazio bide batzuk zituen hezkuntza bat izan dugu. Eta orduan, horren inguruan pentsatu behar dugu, eragiteko zirkulazio mota eta sozializazio bide berrietan, eta sortzeko zirkulazio mota eta sozializazio bide berriak. Horrek ekarri du zirkuitu partekatuak gutxitu direla, nire ustez, eta horrek eragiten du oroar edozein kulturzaleren egunerokoan eta edozein kulturgileren egunerokoan, baina hezkuntza eragileon kasuan ere kultura zirkuituak geroz eta gutxiago daude, eta orduan uste dut gutxiago gurutzatzen garela kultur zirkuitu horietan. Badira joskurak, nolabait, atzeko zulo horiek arintzeko ariketak egiten dituztenak, nolabait, aipatu nahi ditut ikusteko hauek direla halako gogoeta orokorrak, baina daudela ere, nolabait praktika onak eta horietan ere arreta jartzea garrantzitsua dela. Filosofiaren eremuan eta euskal pentsamenduaren eremuan badugu agora filosofia elkarteak, sekulako lan egiten duela diot, eredu izan daitekeena, eta jakintza, bestelako jakintza lor batzuetan egituratzeko, hezkuntza eremutik eta bar. Badugu ere, uste dut beste praktika hon bat, sehaskak eta UEUk duela 3 bat urte sehaskare elkarlanetik literaturaren irakaskuntzarako foro bat sortu zuten udako ikastaroen bueltan, baina iraunkor ari dena aurrera egiten eta literatura irakasleak biltzeko gune bat badena didaktikaz aritzeko, eta beraz kultur hezkuntzaz. Eta badago beste sare bat txikiagoa dena, baina etorri zena niri belarretik tira egitea, eta beraz zuek ere etorri. Eta batu arte sarea da ez dakit ezagutzen duzuen, baina nire hitzaldi batzuk Iralen egon dira, kide batzuk, eta Iralen trebatu ondoren etorri ziren nire gana, eta Iralen irakurri ditugu zure gauzak, eta ez gaude ados, eta eskerrik asko. Eta etorri ziren, telefonoa eskatuta, berariaz, beraz asko eskertu nuen, eta elkartu ginen. Eta bada talde bat, aipatzen ziren, ari zara beti, bigarren hezkuntzaren begiradatik, eta ezagutzen dudan begirada delako, eta esaten ziaten lehen hezkuntzan, musika badugu, arte hezkuntza badugu, eta bar. Eta badugu hor, atzeko zulo handi bat, musika hezkuntzak den egitura bera, badakizue, irakasle bat, maila guztietan, egitura bera da, egitura ahul bat lantzen ez dena, baina, hain zuzen, bai musika hezkuntzakoak, bai, esan dezagune arte hezkuntzako beste irakasleek, tanden bat eginda, kultur hezkuntzarako, sekulako potentzialitatea duen sare bada, ez behintzate Hego Euskal Herrian, beste egitura bat dutelako ez, baina sare bat litzateke, baliatu genezakeena, baina sare hori geroz eta ahulagoa da. Eta haiek eskatzen dutena da, hain zuzen ere, musika hezkuntzaren duintze hori, arte hezkuntzarekin da bestelako lotura batzuk egitea, eta bar. Eta, badiotu, sare horren, naiz eta hasi berria den, bada, zirkuitu partekatu horiek sortzeko bide bat. Zein da beste sozializazio edo zirkulazio motaren atzeko zulo bat, euskarazko edabidetan ardazten dela, ez euskararen sozializazio lan iraunkorrena. Eta, hori ikerketa batzuek ere esan dute azken aldian, da hortxe dituzue batzuk, eta multzo handi bat. Zein da arazoa hezkuntzari begira? Hezkuntza jardunean edabideen presentzia gutxitu dela, izugarri. Ez bakarrik euskarazko edabidena. Orokorrean, ez garai batean, edabideek hezkuntza bitarteko tresna modura sekulako erdigunean zauden, kulturak ere, erdigune handiago zuen garai hortan. Gaur ez, horrek zer dakar, ez baditugu irakasleak eta ikasleak euskarazko edabidetara hurbiltzeko ariketa egiten, hain justu sozializazio lan hori egiten ari diren eremuetaratik urruntzen ari gara, ez? Orduan, zein da transmisioaren ariketa bat? Euskarazko edabideen transmisio hori ere hortan aritzea. Zein da joskura bat? Irutzen zaitez berriak ez, Ainara Lasa antxe da dugula, berriak ere momentu honetan jarri doabian kazetaritza tailer bat egitasmo modura hezkuntza eragilei eta ikastetxeei eskaintzekoa, hain zuzen ere, besteak beste, kazetaritza euskaraz eta halako hurbiltze hori egiteko, ez? Irutzen zaite
erantzuten diola dugune utxune horri. Zein da beste aldaketa bat, kultura plazak eta kaleak hartzea zaildu eginda, oroar, iruditzen zait, edo kultura plaza eredu batzuk nolabait nagusitu dira, eta espazio publikoen burokratizazioa areagotu da. Hori hala da, ez? Eta gero aretoen kultura hori, edo kulturaren aretoa, ez dakit, nagusitu eta ez dago, bada zerbait horrek izan dezakelak egin ekarpen bat, baina horrek kendu dio kaleko eta plazako kulturari lekua. Horrez zer dakar, batetik hezkuntzako eragileek plazetan eta kaleetan herri ekimenak garatza zailago dute eta edozein kulturgileek herri ekimenak garatzeko zailtasunak handiak ditu, burokrazia, esan nahi dut, lehen berdin du herri bazkari bat eta herri bazkari hortan egon zitekeen kultura asko zerrexago antolakuntzan ibili bazarete sekula, hori antolatzea asko zerrezagoa zen, orain horrek egin du zaildu eta horrek berak zailtzen du herri kultura eta zailtzen du kultura eredu batzuek aurrera egitea. Zein da joskura bat? Adibide bat ekarriko dut, baina asko daude, emunek badu udal batzuetan eta zarautzen, nik hain justu zarautzeko ezagutzen dut kulturaren esparruan aholkulari aritu naizelako, baina beste herri batzuk ere badira horretan lanean, egin duten lehenengo ariketa kulturaren kultur hezkuntzaren pedagogian sartu aurretik lehenengo ariketa diagnosian zan nolakoa da kultura paisaia ikastetxean. Eta ze espazio hartzen du kulturak ikastetxean eta ze espazio ez. Eta, joan dira diseinatzen ekimen batzuk, adibidez, ikastetxe guztiek egiten dute lan batera, bakoitzak egiteko diseinatzen du ekimen bat, proba egiten du, eta gero, orduan, Lizardi Institutuak erabaki zuen patioaren irakurketa bat egitea hizkuntza eta kulturaren ikuspegitik. Genero ikuspegitik ere egiten den gauza bera, eta ondoren proposatzea ikasleekin, espazioak aldatu behar ditugu kulturari eta euskarari espazio emateko. Nola egiten dugu hori? Galdera hori bera, horrez dago kultura alfabetizazioa, horrez dago kultura hezkuntza, baina hori baino lehen kultur giroa eta kultur espazioak ere sortzea garrantzitsua da. Beste batzuek zer esan zuten ikastolan. Salvatore Michelenan ikastolan esan zuten, errutina literarioak sartuko ditu egunero zipristintzeko gelan. Eta egin zuten, ama hizkuntzaren egunetik, hizkuntzan iztasunaren egunera, testu labur bat egunero sartu, zipristintze ariketa modura. Zer egin zuten Antoniano Kristau eskolak? Argazki lehiaketa bat zuten urtero, argazki lehiaketa hori birpentsatu, eta euskarazko paisaia zuen argazki lehiaketa bihurtu. Eta esan, hizkuntzarekin alegia, ez du balio horri argazki egitea. Horrek ez du balio, esan ezagun. Gure ametsak beste hizkuntza batean eraiki nahi ditugu. Orduan, pixka bat horri begirako eremuak aldatu. Diot ikusteko halako ekimenak, alegia pentsatu behar dugula ere ikastetxeak direla espazio publikoak eta espazio publikoetan guk geuk ze leku ematen diegun kulturari eta sortu alditugun kultur espazioak edo ari algara identifikatzen kulturzaleak irakasleon artean eta ikasleon artean. Ze kulturzaleak identifikatu gabe, kultur komunitate bat irakasle, hori kirolzaleak batzutan identifikatzeko prozesu hobeak ditugu ikastetxeetan, pixkat horri begira. Zein da bigarren itokina? Kulturalen balio soziala apaldu dela hezkuntza eremuetan. Orokorrean, ez dut asko sakonduko ezaguna duzuelako, humanitateen eta kulturaren gutxiespena dago ikuspegi produktibistaren ondorio besteak beste, baina honek euskal kulturaren kasuan albo kalte bikoitza dakar. Beste kultura batzuek agian hortik kanpoko beste zirkuitu batzutarako aukera dute, baina euskal kulturak hor, nolabait, badu kalte bikoitza. Egia da, badudela josturak, arte tailerra daudelako, metro kuadrekoak edo hartaziak etortzen zai burura, arte tailerrak egiten dituenak euskal kulturaren begiradatik, bertso eskolak daude, dantza taldeak, irakurle taldeak, baditugu, beraz, horiei ere begiratu behar diegu, eta horien gandik ere ikasi, hezkuntza ez formalean, badabiltzan, hainbat eremutan dabiltzan ekimenak, hain justu eraginkor direnak, eta irakasle pilo bat daude hor. Dantza taldetara zoaz, eta irakasleak gaude dantza ikasten, gerora aldala gure jardunean sartzeko. Irakurle taldetara datozen asko, irakasle dira trebatzeko. Diot, bada trebatze ez formal baterako eremu.
Zein da beste, balio sozial honen apaltzean gertatu da, irakasle profilak aniztu direla. Aniztu dira adinez, baina aniztu dira hizkuntza profilari begira, kultur profilari begira, tabar. Eta orduan, euskal kulturan alfabetatu gabeak, ez dut ardura hiengan jartzen, ardura da ez dugula eraikita horretarako bide bat. Kultura gutxituaren ikuspegian trebatu gabekoak eta bar, ez? Eta beraz, irakasle batzuen artean ere euskal kulturaren inguruko aurreiritziak izugarriak dira. Ariketa hau egiten hasi naiz duela gutxi emuneko taldekoekin, eta ikasleekin egiten nuena, egiten hasi gara irakasleekin, eta aurreiritziak berak dira. Horan, eta ulertzekoa da, zera gizarteko sirimiri, ez da ardurak da ardura kolektibotzat hartzen dut, baina sirimiri hori gizartean dago, eta irakasleon artean dago, baina irakasleak pentsatzen baldin badu, euskal musika, edo euskal literatura aspergarria dela, eta euskal musika estilo bakarrekoa dela, ezin du gero beste iritzi bat edo beste ideia bat transmititu. Gero, kultura ulertzeko eta bizitzeko moduak asko eraldatu dira, eta gure heziketa 20. mendeko, nahiz eta 21. mendean bizi, baina gure 20. mendeko heziketa horrek testu idatziaren eta oihartzun handia du, eta gaur egun testu idatzia noski, bai, baina hitzaren beste dimentsioak lantzea garrantzitsua da, alfabetatzen multimodala, esperientzia gorpuztuak, hori da ere eskuartzeak egiten dituzuenak eskoletan hortik egiten duzuelan, eta beste joskura bat ere bide hortatik sortu zuen Euskaren irakaskuntzarako baliabideen zentroak, Nafarroak sortu zuen sormen digitala ikastaroa, hautazko ikasgai bat, hain zuzen ere, lanean jartzeko, sormenean jartzeko, gorputzetik eta digitalitatetik, biak egituratzetik. Zein da hirugarren itogina, baina hemen ez dut joskurarik topatu, bai, beraz, hortxe, guztion agian bat topatuko duzue, kultur esparruen autonomiaranzko joera bat. 70ko hamarkadan, euskal kulturan zebiltzan kultur esparruek elkarrekin harremanak eraikitzeko ariketa bat egin zuten. Baina, da nire irakurketa, 80ko hamarkadatik aurrera, erakundetze bat gertatzen da, bai administrazioen testu inguruan, bai hezkuntza erakundetze bat dago gaur egun ezagutzen duguna, eta bar, eta kultur esparru bakoitzak bilatzen du autonomia, eta alegia ez, literatur esparrua, euskal literaturaren esparruak bere burua nahi du legitimatu, eta horretarako sare berezituak sortzen ditu, argitalpengune berezituak, eta bar. Eta hori ona da, baina batetik ona da diot, elikatzea esparrua, baina horre batetik ekarri du kultura eragileen arteko komunikazio bideak zailtzea, alegia, iruditzen zait, literaturako batek erresagoa duela harremana, literaturan beste esparru batean, euskal kulturakoa ez den beste esparru batean, dabilen literaturako batekin, Euskal Herrian dantzan dabilen batekin baino. Bai, osan nahi dut, eta horrek ere ekarri du, autonomiaranzko joera horrek ekarri du, kanpoko kultur esparruekiko elkarrizketak sortzea, eta kanpo legitimitate horri indarra handia ematea, eta hori ikusten da, ikusten unibertsitateko ikarketetan, harreman handiagoa dago, literatura ikertzen dutenen artean, hemen literatura eta musika ikertzen dutenen artean baino. Adibide bat ematearren, eta noski hezkuntzan euskal kulturaren inguruko begirada integral bat eta bateratu egotea zailtzen du horrek, zergatik sortzen den ezagutza atomizatuta ere sortzen delako, odan ere irakurketa. Eta gainera, uste dut, kultur esparru bakoitzak beste kultur esparruaren inguruko aurreiritzi kezkagarriak sortzen dituela. Eta ni ere aritu nahi zortan, osan nahi dut. Literaturatik jo, bertsolarizatik jo, dantza. Sortu ordez zerbait integrala, ari gara kultur esparruetan, euskal kulturako beste esparru batzuen inguruko aurreiritziak elikatzen. Iruditzen zait, atomizazio eta autonomiaranzko joera hori birpentsatu behar dugula. Hori sortu da, atomizazio hori eta autonomia hori mendebaldeko kultura logiketan mugitu garelako, nolabait nahi genulako esan dezatela kultura aitortu bat garela, eta horrek mendebaldeko kultur logiken mapetara eramaten gaituzte, eta horko kultur ikuspegiak egin ditugu geure, kako txartan, homologazio kulturalaren ariketa batean. Eta horrek zekarri du, euskara kultura lantzean oso gutxi aipatzen dugu kultura gutxitua. Orokorrean, diot, hezkuntza oso gutxi hitz egiten dugu kultura gutxitu baten parametroez, kultura gutxitu baten beharrez, kultura gutxitu baten egiturez, politikez, tabar.
Eta beraz, kultura lantzan ere, testu inguru soziolinguistikoari gutxi erreparatu diogu oroar. Lantzen dugu euskal literatura, literatura espainola edo frantsesa, lantzen dugu moduan. Baina are gehiago, mendebaldeko kulturako logika horiek, kalte egiten diote kultura gutxituaren begiradari. Eta are gehiago, gu literatura espainola eta literatura frantsesa landu dezakegu mendebaldeko kulturaz beste, alegia. Hizkuntza horien imperialismorako joerak, zapalkuntzarako joerak ere landu ditzakegu Hego Amerikako literatura espainolez idazten literaturalak egiten duen begirada hortatik, edo frankofonian koloniak izan diren hoietan literatura lantzen duten begiradatik. Esan nahi dut, ez dela bakarrik euskarazko ari begiratzeko modu bat mendebaldeko ikuspegi hori zalantzan jartzea. Hezkuntza erakundetzeak zatiketa administratiboaren arabera funtzionatzen du eta horrek zaildu du, badakiguna, badaudela leku bakoitzean eragile batzuk. Ipar Euskal Herrian ikas dago, Irale dago Araba Bizkaia eta Gipuzkoan eta Nafarroan eibezeta. Eta hiruren arteko sareetarako aukera gutxi. Zeintzu dira ur-jauzi horren arkitekturarako bateranzko lehen zimenduak eta labur, bestei hautsa emateko. Labur, bigarren urratxo honetan, lehen zimendua nire ustez egin beharko genuke, eta ez diot guztio, baina talde batek egin beharko luke kulturaren inguruko ikuspegiak birpentsatu. Iruditzen zaidalako lehen ariketa ere badela kulturrezkuntza landu aurretik, zein motatako kultur eredu, zein motatako kultur ikuspegi, herri kulturak ze leku izango duen, literaturak ze begira da izango duen, dantzak hori uste dut pentsatzeko dugula. Eta iruditzen zait kultura birpentsatze hortan, kultura eskubidea jorratzea garrantzitsua dela, dagoelako Europaren markoan ere, kultura eskubideen marko bat, hizkuntza gutxituen begiradatik guk landu beharko genukena, eta hor aipatzen da formaziorako eskubidea, nork bere ama hizkuntzan formaziorako eskubidea izatea, sarbiderako eskubidea izatea, parte hartzerako eskubidea izatea, eta iruditzen zait hortik lanketa bat egitea garrantzitsua litzatekeela, eta lehen aipatu da mendebaldeko logika horiek ardatz jartzearen ikuspegitik, kultura gutxituak eta kulturaniztasuna ardazten dituen begirada batean, ekarri dut ona, niri literaturarako, beste gauza batzutarako ez daki balio duen, baina ni Armando Nitxi zalea izan naiz, eta irakasle ere izan nuen, eta hark ere santzian zaizera, zu Europan kanpoan zaudeta, eta Italiarra zan, da esaten zian, zari zera, zu bakarrik balima zaudeta Europan, eta nik esaten, ez da, hain justu, nik barneratuta nuen mendebaldeko kultura horren defendatzaile sentitzen ninduen orruan, eta lagundu ninduen asko kokatzen. Eta hark esaten zuen, gauza badala literatura unibertsalaren kontzeptua edo literatura globala, ikuspegi homogenoa ematen duena kultura begirada, eremu anglo-amerikarrean kokatzen dena, merkatu irizpidea duena, planteamendu esentzialitak dituenak kultura lortzeko moduan, edo munduen literatura, herrien literaturak, anistasunera eramaten gaituna, zentralizazio eza, alternatiba utopikoa, herrien literaturen arteko elkarrizketak eta bar. Iruditzen zait, beste mapa bada, baina beste mapa hortara jotzen dezunean ja, korpusak, autuak, gaiak, eztabaida aldatu egiten direla. Baita, ze testuen arteko elkarrizketak josten ditugun. Eta bigarren zimendua kultura hezkuntzaren korrontiak norabide berean jarri behar ditugula. Asko gabiltza lanean, lan handia egiten duzue, lan handia bada jende asko lan handia egiten, baina jarri behar ditugula norabide berean eta elkarren osagarri egin eta elkarre elikatzeko bidean jarri. Batetik Euskal Herriko kultura hezkuntzan esan bezala egitura eta eragile asko, administrazioa beraren barruan, saien artean, elkarlana egituratzeko zailtasun handia daude, eta aukera litzateken zailtasun horiek errazteko bideak zabaltzea. Bestetik, bigarren hezkuntzako irakasgaietan eragiteko formazio guneak egituratu behar dira, segia da gero hitz egingo digute EHUko kideek, eta lehen hezkuntzako eta aurre hezkuntzako graduetan irakasleen formazioan eragitea, erreza da, hor egituratuko badit zerbait. Bigarren hezkuntzako formazioa oso, nahi dut, zuk ikasten duzu biologia, bigarren hezkuntzako mastera egiten duzu urtebeten, eta hor kulturak izan dezake zerbait, baina momentuz ez du, eta gero bazoaz. Badugula hor ere formazioan, eta gainera ez dago leku bat, bigarren hezkuntzako formazioan, formazioaren ariketa egiten ari denik. Unibertsitatean den irakaslek,
biologiako irakasle bada, biologian trebatzen du, baina ez du trebatzen biologian irakasle izateko. Ez da euskal filologia ikasten baduzu ere, euskal ikasketak ikasten baduzu ere, ez zaituzte trebatzen euskara irakasle izateko. Ez daukagu irakasle bigarren hezkuntzan trebatzeko gunea. Uste, hortaz asko pentsatu behar dugula, hor jokatzen delako besteak beste gure arrobia. Esaten dugun hori ere jokatzen delako. Lehen esan dudana, identifikatzeko, eta gero sentsibilizazioa, diagnosia eta eskuartzeak ardatz izango dituen kultur estrategia partekatu bat uste dut, pentsatzeko momentu batean gaudela. Zein da joskura bat, euskal hezkuntzaren mapa osatzea, formazioa balidak eta praktika honak ikusteko zer dugun, gero pentsatzeko hori zen norabidetan jarri. Eta hori izango da, hemendik aurrerako, bestekidekin hemendik aurrera egingo ditugun mapa, behin-behineko mapa bat doa, doa zuentzat, gero mesedez ekarri mapan agertzen ez den hori, bai, belarritik tira egin, elikatzeko eta konpartitzeko izan dezagun elkarren berri. Gero hori nola antolatu da, edo nolako harremanak sortu, joango gara pentsatzen. Bai, ez dakit hola galderarik motxean, bai, ze denborak, gaur denboraz labur, bai, ez dakit galderarik baduzuen, gero sartuko gara urrelaster hauetan, bai, sartuko gara formazioan, sartuko gara baliabidetan, eta sartuko gara... Aurrera egingo dugu, eta gero tartean oso ondo, bai? Orduan formazioko kideak mesedez hurbilduko zarete. Eta ane, bai, hori da, bai, esan bezala, orain lanean ari diren urlaster horien berri emango dugu, lehen mapatxo bat aurkeztuko dizuet, lehen ikusi duzuena hortxe, eta gero aurkeztuko, mapa horretan agertzen diren bi ekimenen berri izango dugu, bai, guztien berri izaterik ez genuenez, egongo dira gehiago beraz ekarri, eta mapa kontatu. Kultura hezkuntzaren inguruko formazioa, egon badago mapa bat, eta handiagoa izan daiteke, baina askotan gertatzen da ez dakizuei, baina irakasleen formazioak egiten ditudanean, batean gertatzen zait, 15 urtez lanean ari den norbaitek ez jakitea iralen R6 egiteko aukera duela, demagun. Edo ez jakitea, orduan, transmisioaz ari garenean, formazioaren transmisioa egiteko beharra badugula iruditzen zait. Hortik mapak ere, beraz, irakasle garen neurrian, agian gure estrategietako bat ere bada, irakasleei kontatu behar diegu. Gauza hauek egon badaude. Beraz, ez gauza hauetarako bideak zabaldu ditzakezue. Irakasle gaien formazioan, ez, aurre hezkuntzan dalen hezkuntzan, igoa egitasmoa dago, aurkeztuko digutena, irakasleen formazioan, irale berritzeguneak, euskal pedagogia zerbitzuak ez badu ere formazioa, besteak beste oso interesgarri, zine eskolaren formaziori eskaintzen duelako pelikulak eman aurretik irakasleekin formazioa pelikulak lantzeko, hori diot, gurean beste gauza batzu daude, baina zinemarena uste dute, bai agian kultura eskolaren bitartez, baina ez dago egituratuta irakasle gutxientzat eskuragarri. Hezkunde nazionaleko formazioak hasi dira duela gutxi eta euskara berezitasunean hasi dira Ipar Euskal Herriko sare elebidunetako kideak eta sehaskako kideak ere elkarrekin formazioak egiten, eta diot guk adibideak arditzagun, niretzako oso interesgarri, ze hor ez zauden bakarrik adibidez, literatura formazioa eskatu ziguten, eta ez zen bakarrik euskara irakasleentzat. Zeuden, naturzientzietako irakasleak, irakasle asko zeuden, eta eskatzen zigutena zen gai jakin batzuen inguruan aritzeko kultur baliabideak. Eta formazioa horixe zen. Eta beste kontu bat, denboragatik lehen aipatu ez dudana, da, sehaskak, dizut praktika honak ere guk pintxatzeko, sehaskak irakasleak kontratatzen dituenean, lehenengo 2 urteetan formazioa ematen die. Eta formazio hortan, euskal kulturako gutxieneko formazio bat ematen die, musikan, literaturan, edozein irakasleri, matematikoakoa izan, gorputz hezkuntzakoa izan, da diot, eredu onak ere baditugulako eta praktikan jartzeko.
Eta gero udako ikastaroak baditugu, bai ikasik, bai UEUk, bai EHUk, antolatzen dituenak, eta hor irakasleek badituzte formatzeko aukerak. Eta gero irakasle gaien eta irakasleen formazioan, bai irakasle gaiek egin dezaketen edo irakasleek egin dezaketen formazioan, EHUk badu haur eta gazte literatura bitartekaritzaren estrategiak eta praktikak, badu horre formazio bat hor badagoena, eta diot, askotan ere ezagutzen ez dena, horregatik diot, transmisioareko bide bat ere bada, dagoen hori ere zabaltzea. UBESik Euskal Kulturaren Eragiletza masterra jarri zuen abianiaz, eta badu adar bat ere hezkuntzari loturikoa, Hezkidetzatik pedagogia feministetara Euskal Kurrikuluna iparrorratz goi UEUk jarri genuen martxan, eta hor pedagogia feministak lantzen dira, baina beti ere Euskal Kulturaren eta Euskal Dimentsio hori kontuan hartuta, eta gauza bera goiku UEUk Euskara eta digitalitatea jarri zuen martxan, eta hor badago ere hezkuntzaren gogoeta. Eta prozesuan den, Euskal Kulturaren Eragitza masterretik adar bat garatzeko prozesu bat abian da, antza 2025-an egituratzeko aukera egongo dena, baina prozesuan, hortxe, baimena mandidate gaur lehen titularra emateko, baina hurrengo urtea ikusteko dago, baina ernegon ea hurrengo astetan aurrera doan edo ez. Eta hor bi adarre lantzeko asma dago. Batean, Euskal Kultura alfabetizazioa hezkuntzan, kulturan alfabetizatzea, irakasle bezala jakiteko zertan alfabetizatu, eta bigarren adarra, egin daiteke bat ala beste, Euskal Kultura Eragiletzarako estrategiak hezkuntzan, jada transferentzia pedagogikoak eta lakoak egituratzea. Hortxe mapa bat, gehiago egongo dira, eta mesedez, etorri gero eta tira, gehituko ditugulako, eta gero dokumentu hauek denontzako izan daitezkelako lanerako tresna bat, eta nolabait dagoen horri ere elkarri eta irakaslei transmititzeko. Bai, oraintxe bai, igoako bideoi emango dizuet hitza. Amaia Elizalde eta Olaia Miranda ditugu gaur gurekin, biak EHUko irakasle ikertzaileak, biak ikerketa talde, Amaia Elizalde badabil memoria historikoa literatura berria erretan ikerketa taldean, eta Yolanda Miranda badabil elkarrik ertuz ikerketa taldean, baina biek ere igoaren lantalde motore hortan hasieratik dabiltzanak, eta iruditzen zaik badela, eta iruditzen zitzaigun, bazela ona ekartzeko praktika horietarik bat. Eskerrik asko, lehenik eta behin loraldiako antolatzaileei, Iratxe zurire bai, aurkezpenagatik, onbidapenagatik, eta entzutera bertaratu zareten guztioi ere bai. Guretzako aukera polita da egiten ari garen lana, hezkuntza filosofia antropologia fakultatean egiten ari garen lan hori zabaltzeko, plaza polita, eta espero dugu gero ere, labur-labur kontatuko dugu, esateko daukaguna, baina gero ere galderak eta erantzuteko, edo eztabaidan aritzeko, edo danadalakoa, hori gustora arituko garela, biak ala biak. Igoa da gure ekimenaren edo izenburua, eta izenburu laburtua, da berez irakasle gaien uhartze eta alduntze soziolinguistikorako proiektu bat. Eta, Mikel Laboa katedrak bultzatuta, ni zuzendari egonda, eta batez ere aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza graduei begirakoa. Helburua, hor ikusten duzu izenburuan hor jarri dudan, diapoan jarri dudan izenburuan, kontua zen jatorrizko kezka bat badela gure hezkuntza fakultateetan, 3 kampusetan, egia esan Euskal Herriko Unibertsitatean, gure ikasleen euskararen erabilera batzutan maila da, gaitasun aldetik, beste batzutan erabilera joerengatik, baina kezka hor dago, eta kezka horri nola erantzun, hortik etorri zen. Eta gure fakultatean bazen aurretik ere izgai izeneko ekimen bat, gehien bat gaitasun linguistikoari begiratzen ziona, eta guk esan genuena izan zen,
zergatik ez goaz pixka bat gaitasun linguistikotik arago eta ez garen saiatzen ikuspegi soziolinguistiko kulturalago batetik. Bultzatzen, gure ikasleen euskararen erabilera, euskararekiko engaiamendua, ohartze soziolinguistiko kultural batetik. Eta orduan hori izan da gure proiektuaren abiapuntua, eta horren bueltan ardaztu da. Nik esplikatuko dizuet pixka zein den helburua, zein izan den prozesua orain artekoa, eta gero Olaiak egingo du zuma, pixka bat fokua jarriko du kultur ekimenetan batez ere. Orduan, elkarlanaren fruitua izan da, dena, Mikel Laboa katedra, EHUko Mikel Laboa katedra ipatu dut, Gipuzkoako Foru Aldundiak elikatzen duena, eta, eduki dugu bidelagun, finantziazio horri esker, eduki dugu bidelagun prozesu osoan zehar, eta oso garrantzitsua izan da, Rosa Ramos Alfaro, soziolinguistika aplikatuko aholkularia, eta berari esker, lana asko erraztu zaigu. Guretzako luxu bat izan da, eukitzean horbait, egituratu diguna pixka bat prozesua, txostenak egin dizkigun, zeren, irakasleak gauza ezberdin askotan aritzen gara, ikerketa, irakaskuntza, kudeaketa, eta ez digu ematen. Eta, jatorrian izgaitaldea, eta, gero fakultateko departamentu ezberdinak implikatu gara, bai? Izgaitaldea behar bada, hizkuntzaren eta literaturaren didaktika saileko irakaslez osatuta zegoen, eta kasu honetan, sail ezberdinak ikutu ditugu, beraz disiplina artekoa izan da, eta zentzu hortan oso aberasgarria guztiontzat, nik uste. Eta, helburu nagusiak zein ziren, euskararen erabilera sustatzea, errealidadean, ez? Naiz eta beste bide batetik izan, ordura arte jorratutakoarekiko ezberdina, eta, ohartze eta alduntze soziolinguistiko horretarako zerbait diseinatzea, dispositibo bat diseinatzea, esku hartze multzo bat, graduaren hasieratik bukaerara txertatzeko modukoa, hori diseinatzea eta gero implementatzea, testatzea eta garatzen joatea, ez? Hartzaileak, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza graduetako ikasleak, eta, orain gradu bikoitza, ere bai, gure fakultatean, eta egiteko moldea parte hartzailea oso irikia hasieratik eta disiplina artekoa, ezta? Orduan gure bide horria hori izan zen, 2023an hasi ginen, guretzako kurtso bukaera, ez? Hor ikusten duzue, 6-7 ekaina uztaila, hor egin genituen saio ireki batzuk, departamentu ezberdinetako irakasleak deitu genituen, gure ikaslei buruz hausnartzera. Ikuspuntu honetatik, beraien jarrera soziolinguistiko-linguistikoetatik, nola ikusten zituzten, ikasleak nola ikusten zituzten, horri buruz pentsatzera, nola ikusten genituen, zein ikasle, irakasle, zein ikasle, orain ikasle baina gero irakasle, helburu nahi genuen gure fakultatetik ateratzea, euskararen erabilerari eta kulturaren eredu gisa, kulturaren sustatzaile eredu gisa eta irudikatzea gure irakasle ideala, gure fabrikatik aterako litzatekena, ez? Eta, gero pentsatu behar genuen, zer egin horretarako, eta hori zen komplikatuena. Orduan, 3 saio ireki egin genituen, gero ikasturtearen hasieran, 23-24 ikasturte hasieran, esku hartzen diseinua egin genuen, 24an hasi ginen implementazioa prestatzen, eta aurtengo ikasturtean, 24-25 ikasturtean, egin duguna izan da esku hartze horiek, diseinatutako esku hartze horiek, martxan jarri. Eta, horren gaude pixka bat hausnarketa fase batean, zeren, gauza batzuk oso interesgarriak izan dira, funtzionatu dute, baina ze puntutaraino dira jasangarriak, gure baldintzeiak kontuan hartuta, ze puntutaraino dira posible, iraunkortasuna hoiena, ze puntutaraino da posible kontuan hartuta egiturak zeintzuk diren, hitz egingo dugu horri buruz. Baina, lanean jarraituko dugula ikusi duzu egitarauak segitzen duela, bide horriak, eta kontua da doitzen jutea, berriz ere bat estatzen, baina bide horretan ere instituzioekin eta lan politiko bat ere egin behar dugu, behar hori ikusten dugu, ze gaudenean dauzkagun estruktura baldintza eta zerekin, implementatu ditugun esku hartze interesgarri asko, ez dira jasangarriak, ez dira iraunkorrak, batez ere, guretzat, langile bezala. Orduan, gure diagnostiko hortan, lehenengo saio parte hartzaile horietan egin genuen, diagnostiko hortan ez guk geneukan ikaslea, guain ikaslea da. Ez momentutan ikasle hori konturatzen da irakasle bihurtuko dela,
guk ikusten dugu hori gertatzen dela, ez dela gertatzen, bueno, zein da daukagun panorama, ez? Eta orduan, bueno, ideia zaparra da guztien ondoren, elkarrizketen ondoren, irudi bat osatu zen, ez? Eta guk ikusten genuen, bueno, kontzientzia linguistiko gutxi zeukaten ikasleak genituela, ez? Naturaltasunaren eta erosotasunaren eta ez inposaketaren diskurso modukoak, bueno, dexente gaientzen zirela. Gero, kasu askotan, hizkuntza gaitasunaren aldetik ere, maila aski. Ez zeukatela askok laugarren mailara iritsitakoan ere, eta ateratakoan ere, eta hori gauza jakina da, baina ateratzen dira tituluarekin. Eta gero, bueno, erabilera diglosiko naturalizatua zeukatela, nola baitere, ez? Ez zirela, bueno, aitortuta, eta hau ikerketak egon dira, Garbine berezia hartua eta Miren Artetxe izan dira bi pertsona, hontan asko sakondu dutenak, ikerketak egin dituzte, argitaratuta daude, eta, bueno, hauek dira pixka bat beraiek ateratzen dituzten ondorioak. Eta gero, oinarri kulturalari dagokionez ere, urria batzuen kasuan, beste kasu batzutan 0, bueno, nik aurten adibidez egin dudan esku hartzean, ez dokan mairu izenekoan, inkesta bat zabaldu nuen hasieran, eta galdeatzen nien hasieran, zenbatek zekiten zer zen ez doka mairu, eta erdiak baino askoz gutxiagok zekiten, bueno, ze izan zan hori, 3. maila batean. Hau da, ja, 20 urteko ikasle ez ari gara, eta ja ibilbide bat egin dutenak, ez, bueno, euskarazko ikasketak egiten ari direnak, Euskal Herriko Unibertsitatean. Orduan, bueno, eta taldekidetasunari dagokionez ere ikusten genuen pixkat konplizitate hori, ez, norbere eraikuntza, identitate soziolinguistiko hori elkarlanean eraikitzeko, ez, eta elkarri lagunduz eraikitzeko, disposizioa edo burutazioa bera ere, ez, igual euskaraz ez dakienari, gaztelaniaz, edo gustora eta eroso aritzen ez denari gaztelaniaz egin ordez, euskaraz egiteko hain zuzen ere laguntzeko. Horrelako dinamikak eta hausnarketak eta zerak, bueno, ez garatuak, ezta? Eta, bueno, gero alderdi positibo batzuk, ze hori oso, bueno, dena negatiboa zen. Esan genuen, zer? Bueno, aniztasuna zegoela, nahiz eta gero konturatu ginen, errealidadean anistasun hori etzela hainbesterainokoa, ezta? Jatorriarita dagokion, ez batez ere. Gero euskararekiko jarrera berez teorikoki ona, baina gauza bat da diskursoa, beste gauza bat da praktika, eta nik uste dut disoziazio hau oso nabaria dela. Eta gero, maila akademiko ona edo esango genuke, baloratu genuen nahikoan bezala, ez? Erdoan esan genuen, hau da gure abia puntua, gure ikaslea, gure ikasle perfila, eta guk ze irakasle helburu nahi dugu. Eta marraztu genuen, gure irakasle ideal hori, gure produktua, ez? Kontzientziaren aldetik, gaitasun linguistikoaren aldetik, jokabideen aldetik, eredu kontzientzia hartuta, zeren guk nahi genuen gure ikasle horiek ateratzea fakultatetik kontzientzia horrekin eredu izango direla, eredu linguistiko, eredu kultural eta sustatzaile ere bai, ez? Eragile izatearena. Ordan, bueno, hor ikusten duzu, pixka bat, enaiz asko luzatuko, baina gure ideala, eta nik pentsatzen dut hemen gauden guztiona, ez da diferentzia hondirik egongo. Eta horrekin genion, gure disiplinarteko lanari, Rosa Ramos Alfaro eta ni izan gara pixka bate koordinatzen aritu garenok, eta gero talde bat, hori hizkuntzaren eta literaturaren didaktikako kide askorekin, baina baita ere, adibidez, Olaia Miranda, musika plastika eta gorputza adierazpena sailetik, matematika, zientzia esperimental eta gizarte zientzien didaktikatik ere bai, eta, bueno, hor sortu zen talde motor bat. Zeren, gero, hasieran asko zabaldu zen eztabaida eta hausnarketa fasea, baina, bueno, gero talde motorra, halabeharrez ez txikiagoa izan behartzen. Orduan, ingenitun helburu batzuk zerrendatu, guk gure irakasle hau dugu, irakasle hau nahi dugu, eta bide hori zehatzeko ze esku hartze batzuk egingo ditugu, ze helburu. Betez, orduan egin genuen zerrenda bat, eta 4 arlotan banatzen ziren horrik ikusten duzu, S, Ko, Ak, Ku, zesan nahi du horrek, esek esan nahi du soziolinguistika, komunikazio gaitasuna esan nahi du Kok, Ak esan nahi du ardura kolektiboa, eta gero Ku horiek ikusten dituzenak dira kulturarekin berariaz lotutako gehiago arloak. Ezta, testu inguru kulturala, ulertu, sormena landu, euskaraz gauzak egin taldean, produktu kulturalak sortu, hortan aritu dira, ere, kontatuko dizue Olaiak. Eta, zerrenda bat egin genuen baita ere jerarkizatua. 1, 2, 3, 4, hori da ordena. Guk pentsatu genuen ordena, ezta?
Eta, bueno, hortik abiatuta, gero esan genuen, bueno, orain egin behar dituguna da, esku hartzeak diseinatu eta pentsatu. 2 graduetan, hor ikusten duzu, LHHH, lehen hezkuntza, aurre hezkuntza, lehenengo maila, 2., 3., 4., eta egin genituena izan zen esku hartze batzuk 2 graduak hartzen zituztenak, adibidez Bizkarsoro filma, bai HH-koek, zein LH-koek ikusten dute, eta hor egoten dira, gero, foro bat egiten dute zuzendariarekin, Josu Martinezekin, eta pixkat gaiari buruz hizketan, aurretiaz ere landuta gaia, euskarazko eskola, errepresioa, eta guzti hau iparraldean baita ere, esan nahi dut aurrelanketa batekin, gero zuzendariarekin eztabaida bat, Kike Amonarriz ere juten da, 2 kasuetan, hor 2. mailan daude hauek. Eta, bueno, hor esku hartze asko egon dira, praktikumari begirakoak batzuk, baina denak esperimentuak. Momentuz dira, esperimentuak batzuek ikasle gehiago hartzen dituzte, beste batzuek gutxiago, baina denak, denak ala denak nahiko emaitza positiboak eman dituztenak, egia esan, bai oso balorazio positiboa. Baina, adibidez hor murgiltze astea, eta hortan sakonduko dut pixka bat, izan da oso esku hartze potentea, egin genuen apostua. Egin beharko genuke, guri gustatuko litzaigu ikasleak sartu eta berehala egingo duten, haiek egingo duten lehenengo gauza, izatea, guk giro hau, emateko ikuspuntu aldaketa hontan murgiltzea. Aste oso batez, astelehenetik ostiralera. Eta orduan diseinatu zen aste bat, hor gaude, hor dago lantaldea diseinu hori egiten, eta astelehenetik ostiralera egunero 5 orduz, gure gai ezberdinen bueltan, ohartze eta alduntze soziolinguistiko hori hasieratik gertazedin, klabe batzuk landuz, eta nahiko modu, esango genuke dinamiko, ludiko, baina baita ere teoriko batean, hau da, teoria pilulatxoak, eta bai. Oso polita, oso interesgarria, baina ordu pila bat, eta irakasleek, parte hartu duten irakasleek, bolondrez moduan egindako lana, erabat, bai prestakuntza orduak, bai aste horretako 25 orduak, eta azpimarratu behar da, zoragarria dela, oso ederra, baina ez dela jasangarria, ez da osasungarria, ez. Orduan, eta gainera, testatu genuen LH-ko graduan, 6 talderekin, 6 azpitalde eginda, hori HH-era eta gradu bikoitzera zabaltzeko, ordu gehiago dira, irakasle gehiago, hor uzten dut. Baina, murgiltzastearen ez urdura, eta deskribapen sakona ez dut egingo, baina horrik uste duzuen lehenengo egunean, pixka bat elkar ezagutzeko zetuten elkar ezagutzen. Eta unibertsitatean mudantzarako aukera oso polita dela ia frogatuta dago. Unibertsitatean, hizkuntza mudantza, hau da, behar bada gaztelaniaz ohituta bere testu inguruan euskaraz mintzatzeko aukera gehiegi ez daukanak, askotan, euskararako mudantza unibertsitatean egiten du. Bada testu inguru bat, aldaketa momentu bat da, eta segun eta zer gertatzen den lehenengo egun horietan, eta guk, posible dugu eragin lehenengo egun horietan, eta asmoa hori zen, joera horiek aldatu daitezke, unibertsitatearen testu inguru berri horretan. Orduan, elkar ezagutzea, dena euskaraz, pixka bat jolasetik, baina baita ere, hizkuntza biografia bakoitzarena, eta hortik abiatutako, ariketa batzuk. 2. egunean, gehiago landu zen, hizkuntza ideologia, ez? Eta, estereotipoa pixka bat, ez? Euskarazko hiztun ideala, gaztelaniazko hiztun ideala, horiek marraztu, eskematikoki. 3. egunean, hizkuntza paisaia, ez? Atera, Ibaetako kampusera, bakoitzari taldeka ibilbide bat eman, eta hizkuntza paisaia analizatu, gero berriz klasera etorri, horri buruz hitz egin, pinpapam. Eta gero, 4. egunean, azken esango nuke, euskarazko hezkuntzaren historia eta gaur egungo errealitatea, horri buruzko ariketak eta zerak, eta bukaeran pixka eta hausnarketa, dena jasotzeko, taldeka jarri genitun, galdera batzuen bueltan, Word Cafe moduko bate antolatuta, eta hortik ateratako ideiekin eta hausnarketekin, gero egin bartzuten bideoklip bat, inteligentzia artifiziala erabilita, letra bat asmatu, eta, gero, oso bukatu zen ere modu festa giroan, eta polita izan zen. Hauek ikusteko pixka bat, ez adibidetxo batzuk, estereotipoak, ez sortu zirenak hizkuntza ideologiak lantzerakoan, euskarazko hiztun ideala, beti ateratzen da, olentzero moduko bat, eta gero, gaztelaniazko hiztun ona, edo hiztun eredua, gaztelaniako irakaslea izan litekena, edo nik aldakit, ez, hor ateratzen dira
eredu diferenteak. Hirugarren egunan ekarri genuen Bea Egizabalen monologo bat, baita ere ad hoc egin zuen, prestatu zuen berak monologo bat gaiari buruzkoa, eta hor bildu ziren ikasle guztiak. Eta bosgarren egunean itxieran, bideoklip lehiaketa hori, ez, eta sari banaketatxo bat. Eta hori. Eta emaitzak oso positiboak izan ziren. Iten batzuen inguruan aurre galdeketa eta osteko galdeketa egin zen, emaitzak ikusteko, zeintzuk ziren. Publikazioak ja egin dira, kongresuetan parte hartu dute, Garbine Berezi Hartuak eta Miren Artetxek eta Mikel Gartziarenak ere bai. Eta, partekatzen eta zabaltzen ari gara informazioa. Bai foro, zabalkunderako foroetan, zabalkunde zientifikorakoetan eta, baina, funtzionatu du orokorrean. Horrek ikusten duzu dela portzentai txiki bat, esaten duena oso negatiboa dena, ikasle bat zegoen. Eta orokorrean badenek gustora hartu zuten eta baloratzen zuten balio izan ziela, norabait ere helburuak guk hasieratik ezarrita genituen helburu horiek betetzeko. Eta hori, nik bukatu nahiko nuke zatitxo hau, besterik gabe esaten, interesgarria izan dela ibilbidea, denontzako oso aberasgarria, baina etzen dela momentu bat, non zuari zaren hor, testatzen, esperimentuak egiten, baina behar dira beste mugimendu batzuk, gure esku ez daudenak, estrukturalagoak direnak, eta erabaki, politikoak dira funtsean. Horrelako gauzek aurrera egiteko eta geratzera etortzeko behar dituztenak. Orduan, horixe. Olaiak orain, egingo du pixka bat fokoa edo zuen, hortan. Euskal kulturaren inguruko ikusi duzue kuku helburu horiek, egiteko esku hartzeetan. Hemen, eta ez du kronometro. Ez da pantalla, oin bai. Ez da? Kaixo. Behin Amaiak Igua proiektua aurkeztuta, ni zentratuko naiz aipatutako kultur transmisioarekin eta arte sorkuntzarekin lotura duten esku hartze zehatzetan. Aurtengo ikasturtean, 24-25, aurrera eraman ditugun horietan. Eta Amaiak ere esku hartzekin lotutako helburu zehatzoiek aipatu ditu, kasu honetan, kontatuko ditugun 3 bat esperientzia edo esku hartzeak lotuta leudeke testuinguru kulturalaren ardatzarekin, ez? Eta behinean, helburu nagusienak izango liateke testuinguru kulturala ezagutzera ematea eta lantzea, ez, ikaslegoarekin, eta baita ere gaur egunetik horien irakurketa eta berridazketa lan bat egitea. Nolabait, baita ere munduaren irakurketa propio bat bultzatze aldera, nahiz eta propio hitz hori agian problematikoa izan diteken, baina behinean izango litzateke orain eta hemen bakoitzak bere subjetibitatetik munduaren irakurketa propio horiek eraikitzeko baliabideak ere izatea, ez? Eta beste hainbat helbururen artean. Denbora kontuagatik 3 esku hartze kontatuko izkizuegu, orain, 3 askoz esku hartze gehiago egin dira, baina 3 aukeratu ditugu, lehen hezkuntzako graduko ikaslegoarekin aurrera eraman ditugunak, eta lehenengoa, alako sekuentzia txiki bat eginez, lehenengoa lehen hezkuntza graduko 2. mailan aurrera eraman dugu, arte hezkuntzako irakasgaia ematen dugun irakasleok, nerekin batera Ixi Arrozaz eta Laitz Sasiain ere badira, eta gurekin LH biko ikasle guztiak egin dute esku hartze hau izango litzatekela hizkuntza kasu honetan euskera, arte ikuspegi batetatik eta batez ere performancearen edo performance artearen erabileratik lantzea. Hasi ez, klasean zer da performance bat, erreferenteak ere eman, bertakoak, garaikideak, Itziar Okariz bat izan diteken bezala, beste batzuen artean, eta batipat, irudi hau bada esku hartze horren baitan egiten dugun irteera bat, Donostiako Tabakalera Arte Zentrora,
eta bertan eskalak deitzen den tailer espezifiko txiki bat egiten dugu, oso interesgarri, oso polita da, beti oso ongi pasatzen dugu, eta bertan entzumena, ahotsa, gorputza jokoan jartzen ditugu, esan bezala hizkuntza, kasu honetan euskera, performantzaren erabileraren bitartez batipat, baina arte ikuspegi batetatik oro har lantzeko. Eta hainbat ariketatxo egiten ditugu, ikusten dugun irudi honetan, Inigo Astizen Joemak eta Polasak liburuxkatik hartzen ditugu, edo hartzen dituzte bertako hezitzaileek testu zatitxo batzuk, eta baita ere horiek irakurtzeko moldeak edo moduak edo ahotsa regulatzeko instrukzio desberdinak. Eta bideo txiki bat, minutu bat uste dut hemen mai gainean dagoela hauxe. Adio batak beste batek. Urtzi, igurtzi, Ekaitza, aitza, itza, za, eutxi, etxi, ertxi, etzi, ertz. Ilargi bilgile hiltze, giltz biltzar batzar. Zakar, zatar, Boink, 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 txop, boink, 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 Zabor. boink, boink, boink. zabar, zapar, apar. Boink, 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 txop, boink, boink. Zitzaidan poema honetan zur eta puskalak ezin orduztik. Sudur, zur, gezur, Otz, zintzur, mot, zintz, zot, irri, lotxa, lot, intz, hotx, mintz, atx, itz, atz, aitz, aritz. Bai, olako ariketatxoak egiten ditugu berotze ariketak, mikroarekin, testua gain jarriz, gauza txikiak dira, baina ondo funtzionatzen dute beti. Eta halako, hainbat beroketa ariketen ondotik, beraiek aukeratzen duten gai batekin, edo testu batekin, halako performance egituratu xeago batzuk egite dituzte. Gorputza jokoan jarriz, ahotsa, mikroak, espazioa, eta polita izaten da. Egia da, tailerrak ere bere mugak badituela, ordu eta erdi, 2 ordutako tailer txiki bat da, oso polita, baina anekdotan gelditu ez dadin ere horrek eskatzen du aurretikako lanketa bat eta jarraipen bat gero klasean egitea, eta hortan saiatzen gera, kasu honetan igoaren testu inguruan, gai ardatz bat eman da, performance landuago bat, gai bat lantzeko, testu bat eratzeko, eta baita ere landutako edo erabilitako testu hori material grafiko batetara edo objektu artistiko batetara itzultzeko ariketak ere egiten ditugu, ez? Hizkuntzaren halako materialtasun bat ere landuz. Hitzak ere leku hartzen du euskarri material batean, ez? Izan pantailan, edo orrian, edo lurrean, edo baloi batean, ez dakit. Guzti hori ere arte ikuspegi batetik edo era plastiko batean nahi badezue lantzen saiatzen gera. Eta hor berriz ere, erreferentzia desberdinen oi hartzunak azaltzen dira, izan hartze, edo izan itziarrokariz, edo eta bestelako garai bateko eta gaur egungo artista ezberdinen erreferentziak ere hor azaltzen dira. Salto egingo dut, azkar noa, beste esku hartze batetara, baina hau ere lehen hezkuntzako graduan, 2. mailan aurrera eraman dugu, aurtengo ikasturtean lehen aldiz, 24-25, eta baita ere arte hezkuntzako irakasgaian implementatu da.
artista gazteen eskutik deitu diogu, tailer formatuko eskuhartze bat izan da, 3 saioetako eskuhartze bat izan da, eta funtsean idea sinplea da, euskal artista bat gurera ekartzea eta bere egiteko moduetatik ikastea. Pixka bat zergatia ere bada, agian erazkar batean Amaiak erakutsi dizkigun olentzero irudi hoiekin lotuta egon ditekeen arrazoi bat, ez? Eta da maiz euskal kultura eta agian musikan ez da inbeste gertatzen, baina ikusarteetan bai, edo ikuskulturan bai, hainbat alorretan gehiago gertatzen da, badirudiela euskal kultura iraganean edo garai konkretu batzuetan eta erreferente konkretu batzuetara mugatzen dela. Naiz eta hemen denok euskaldunak eta garaikideak izan. Beraz, nola izan, ez? Euskaldunak garaikideak eta kultura, ez? Gure kultura garaikide bat ekoitzi. Pixka bat kezka hori da, eta gustatzen zait irudi hau, Nizte musika talde bat da, bertako musika talde bat da, eta bideoklip baten irudi geldia da, eta erropa Mikel Ruiz Pejenauteren proiektu batetatik, berak egindako erropa edo indumentaria da, ez da, detaileak ez dira ikusten, baina nire ustez badaude hor gure ingurune, ez dakit nola deitu, suburbano, rural-urbano, eremu hibrido horretako hainbat zeinu antzeman daitezke edo antzeman ditzakegu bakoitzak geure eran, ez? Baita ere Iratzek aipatu du, ez? Kultura, bestelako, edo merkatuaren logikatik irteten diren bestelako ere adierazpideak, identidadeak eta ekoizpenak. Hori pixka bat ere interesatzen zitzaigun. Beraz, horretarako Mikel Ruiz Pejenaute artista hau, erropa hau eta diseinatu duena, gonbidatu genuen 3 saiotako tailer bat gurean ematera, lehen hezkuntzako 2. mailako ikaslegoarekin, eta arte hezkuntzako irakasgaiaren testu inguru horretan. Ez dakit esan dudan, baina, nirekin batera, Alaitz Sasiain eta Ixia Rozas irakasleak ere egon ziren gidaritza lan horretan. Eta Mikeli eskatu genion, identidade zeinuen deskodetze, kodetze, ez da, alako irakurketa, berridazketa, lanketa bat egitea, batipat hitza eta irudia erabiliz. Berak ere bere lanean hitza, bera artista plastikoa da, ez, ikusarteetan ibiltzen da, eta irudia asko lantzen du, ikusi daiteken bezala, hola, zeinu edo logotipo edo tankera edo kutsua izan dezaketen irudiekin lan egiten du, baita hitzarekin ere, esangura landuz, baina ez bakarrik baita ere forma, aipatzen genuen, ez, hitzaren ere materialtasun bat, kasik irudia bezala erabiliz hitza ere. Eta, hori izan zen pixka bat Mikel Pejenautek egin zigun proposamena, 3 saiotako, 3 klasetako tailer txiki horretan, bere lan aurkeztu, edo behin bere lan aurkeztuta halako galdetegi bat banatu zion ikaslegoari, nik uste, euren kontsumo eta produkzioekin lotutako aukerak eta galdetegi bat zen. Eta erantzun horietatik abiatuta, egin behar zuten hitza eta irudia erabiliz, halako konposaketa batzuk, ez naiz luzatuko tailerraren xehetasunetan, baina irudi politak egin zitu, egia esan Mikelek oso polit egin zuen, material pila bat eraman zuen, oso gustora aritu ziren, eta irudi politak sortu ziren. Eta irudi horiek, ikasle bakoitzaren irudi bat aukeratu zen, halako karta joko moduko bat gorpuzteko. Hau da, karta joko bat sortu genuen, eta hortik abiatuta, pixko bat hezkuntzara bideratuta, ikasleek taldeka egin zituzten baita ere, arau batzuk, joku batzuk asmatu. Eta, ondoren ere egon zen, hausnarketa momentu bat, iruditeria horiekin, zeinuen kodetze, deskodetze horiekin, sortutako hausnarketa momentu bat. Eta azkenik, aurkeztuko dizuegun azken esku hartzea, baita ere lehen hezkuntzako graduan, 4. mailan, gauzatu da,
Kasu honetan musika, plastika eta gorputza adierazpenerako irakasgaiek bateratuan proiektu arte eszenikoetan oinarritutako proiektu bat gauzatzen dugu, eta arte eszenikoak ere arte oso bezala ulertuz, adierazpide desberdinak landuz, eta aurten proiektu hau txertatua izan da, gustu handiz gainera, kasu honetan Ala Isasiain eta Maribi Urruzola irakasleen partetik igoa proiektuaren baitan, eta hortarako gai ardatz bat hartu da, ez dokamairu, kultur mugimendua 70. hamarkadetan gertatutakoa. Oso irakasgai laburra da hau, zehazki 4. maila LH lauko irakasgai hau, laburra baina oso intentsoa, eta 10 astetan egiten dutena da gai ardatz bat hartuta, kasu honetan ez dokamairu. Haren inguruko arakatze lan bat, zer izan zen, zer gertatu zen, erreferenteak ere bataldeka, autore eta artista ezberdinak lantzen dituzte. Eta arakatutako edo ikertutako horretatik abiatuta, halako pieza eszeniko txikiak sortzen dituzte, autore bakoitzarekin edo artista bakoitzarekin lotuta. Adibidez, irudi honek, irudi hau bazen Irigarairen obratik abiatuta ikasleek sortutako halako interpretazio bat arte eszenikoetatik eta gaur egunetik. Edota beste irudi hau bazegoen lotuta Lourdes Iriondoren pertsona eta lanaren irakurketarekin eta hala, ez? Eta pieza txiki guzti horiek, era logiko batean lotuak edo sekuentziatuak biltzen ziren azken ikuskizun batean, antzoki batean, argiekin, musika ere, soinua ere landuta, nahiko era amateur profesionalean gauzatu eta oso polita izaten da. Beraiek asko bizi dute, balio izaten die kultur ondarearen kultur ondarea lantzeko, kasu honetan ez dokamairu mugimendua aztertzeko, bertako autoreak era sakonago, batzuk ezagunagoak dira, beste batzuk beraientzat, beste batzuk ezain beste, ezagupen horretan sakontzeko, eta gero baita ere, gertatutako hori gaur egunetik irakurtzeko baita ere, eta berrinterpretatzeko, hau ez baita Lourdes Iriondo, beste zerbait da, bere obrak utzitako hortatik sortutako gauza berri bat, pieza berri bat edo irakurketa berri bat. Eta hori uste dut interesgarria dela gaur egunetik ere halakoak lantzeko, gure, ez dakit nola esan, kultur testu inguru bizi eta osasuntsu bat eukitzeko gaur egunean ere. Eta, ez dira hauek egin ditugun esku hartze bakarrak, Amaiak esan duen bezala testatzen ari gara, lehen hezkuntzako graduan izan dira batzuk, gradu bikoitzera ere pasako ditugunak, aurre hezkuntzan ere egin dira beste batzuk, agian denborarik gabe gelditu gera gaur, baina egia da, aberasgarria izan dela, bai ikaslegoarentzat, bai uste dut guretzat ere baietz, ni oso eskertua nago, egia esan, ez nator ni hizkuntza eremutik, ikusarteetatik nator, baina asko laguntzen hau baita ere, elkar lanketa honek, uste dudalako elkar osatzen gaituela, ez? Eta perspektiba edo igual nik arteko klaseetan izan dezakedan ikuspegia, ez delako soilik berezik importantea da nire kasuan, baina arte ere mugatzen, baizik eta ikuspegi zabalago batetik, eta kultur testuinguruaren zera hori ere, ardatz hori ere kontutan hartu egitea era kontziente eta egituratu batean. Eta hau izango litzateke guztia, agian Amaia, zerbait gehitu nahi duzu, eskerrik asko, eta jarraituko dugu. Orduarena joango naiz nire doitzen lasai, utzi diet lasai hitz egiten, baina gero nik nire tarteetan, orduan
lasai egon, bai, interesgarri zijoan, da merezi zuen, eta oraintxe ere interesgarri joango da. Orain Ane Sarasketak bai, hartuko du hitza, eta hementxe, zabalduko dut, kazetaritza ikasi zuen, aurrezkuntza eta atzerriko hizkuntzare ikasi zuen, Euskaldunun egunkarian hasi zen lanean, gerora egin zenuen jauzi hezkuntzara, Iralen 2010 garren urtetik, aritu gara han eta hemen elkarrekin, ez? Eta gaur aurkeztuko digu, Iralen egiten duten formazio baten berri, eta nik asmatu behar dut, orain, uste dut asmatu dudala. Bueno, eskerrik asko, Ane. Bueno, egun on, dan hori, eta, bueno, eskerrik asko antolatzaileei, Iratxeri, Erikari, Mikeldiri eta topaketen atzekaldean zaudeten hau antolatzen zabiltzaten guztioi. Bueno, Iraleri plaza txiki hau ere eskaintzearen, eskertuta gaude. Ni saiatuko naiz esplikatzen edo azaltzen Iralen batez ere R600 ikastaroan zer egiten dugun, bai, eta ondo esandakoak denon izenean, baina zerbait gaizki esaten badut, gero Iratxek dio bezala gero torri nire gana eta niri esan, niri tiratu belarritik, bai. Bueno, badakit zuetako askok badakizuela, baina badezpada pixkat kokatzearren, Irale irakasleen euskarazko prestakuntza zerbitzua da, eta irailetik ona euskararen eta hizkuntzen ikaskuntzen institutuaren barnean kokatzen gara. Eta, bueno, baditugu hainbat lan hildo, baina segurenik sendoenetakoa formazioa da, eta, bueno, hemen ikusten duzu hor, eskinatxo horretan eta ikastaroak, horiek lan orduetan eta ikastetxetan ematen diren ikastaroa dira, eskaintza bat egoten da, eta ikastetxeak berak izena ematen du edo eskatzen du. Baina, gure beste ardatz sendoenetakoa R ikastaroak dira, hemen ikusten dituzuen lau hauek, R ikastaroak zergatik deitzen diren ez dakit, ala historikoki, behar bada hemen lankide asko dago eta badaki jakingo du, baina nik ez, baina ala ezagutzen dira, bai. Lau ikastaro hauek ditugu, eta, ni saiatuko naiz ahalik eta ondoen gaur esplikatzen R600 zer egiten dugun, ikastaro horrek duelako kultura ardatz, eta euskal kurrikulunaren dimentzioa irakasarloetan eta ikastetxetan nola landu hortan saiatzen gara, edo horretarako erramintak ematen saiatzen gara, bai? Bueno, ez dut esan, baina R ikastaroak denak ze bat mailatik gorakoa dira, alegia hor parte hartzen duten irakasleek ze bata badute eta hortik gorako ikastaroa dira, eta liberatu egiten dituzte. Hor hezkuntza sailak uste dut inbertsio oso potentea egiten duela, beharrezkoa, eta, hezkuntza sailaren aldetik ere hor alegin bat badago eta hori eskartzekoa da. Besteak beste gero esplikatuko dudanagatik, bai? Liberatu egiten dituzte irakasleak, Iruileko batean, halako ikastaro bat egiteko. Bueno, eta zergatik kultura. R600ek kultura du ardatz, eta honi buruz etenik gabe hitz egiten egon nahi ditekenez, erabaki dut irakurtzea. Zergatik kultura. Iruditzen zaigulako erreminta oso indartsua dela. Indartsua da kultura aukera handi bat delako, gurean eta beste edonon. Erreminta handi bada eragiteko, norbere burua sortzeko eta kokatzeko, kritiko izateko, taldearen parte zarela sentitzeko, gure kasuan, komunitateko parte garela sentitzeko, pertenentzia sentsazioa ere sortzen du, eta beraz, ondorioz, parte hartzeko eta eraldatzeko gogoa, kulturak badu gaitasun hori, eta gaur egun gizartean bereziki uste dut hori garrantzitsua dela. Ikasle kritiko, eragile, aktibo eta parte hartzaileak sortzea nahi baldin baditugu, uste dut derrigorrezko erraminta dela, eta ardatza, ongizatea sortzen du, hemen guakoak eta komentatu dute, eta lehen Iratxek ere bai. Eta guri dagokigunez, uste dut irakasleak eta hezkuntza sailak berez baduela hortan ardura handi bat. Bai, eta, guk beti esaten dugu, irakasle guztia gara, kultura eta hizkuntza irakasle, eta esan da doa, gure kasuan, euskara eta euskal kulturaren irakasle.
Eta orduan guri dagokigu irakasleoi, neurri handi batean gauza asko dagozkigu. Hau ere bai, ardura hau, eta da ikaslei euskal kulturarako eta hizkuntzarako irisgarritasuna edo iristeko aukera zabaltzea eta ematea. Eta horregatik sinisten dugu ikastaro honen indar potentzialean. Bai. Esplikatu nahi dizuet, apurtxo bat, ni hemen, enbora ez dut ipini. Ikas prozesua, zer egiten dugun, zertzela da batzuk, bai? Zer nola eta zertarako egiten dugun? Etortzen diren irakasleekin, guk ikasketariak deitzen diegu, besteak beste, gure gela barruetan ikasle, irakasle, ikasketari denan azten da, eta orduan, bere iztearren, gurera etortzen diren, ez da existitzen, euskaltzaindiak ez duen hartzen hitzuri, ez begiratu. Pekatu txiki bada. Ikasketariekin zer egiten dugun, horrela sartzela da handi. Edukiak lantzen ditugu. Edukiak, ikasarloak, edo irakasarloak dira, krespanago, horratzean lankide pila ditut eta lagunduko didate, baina Euskal Herriaren historia, Euskararen historia, Euskal literatura idatzia, ahozko literatura, herri kultura edo herri jakintza deitzen diogun hori, antropologia izango litzatekena, eta gero arte plastikoak, zinema, antzerkia, musikagintza, horiek ere lantzen ditugu edukietan, bai? Eta abar. Baina, hori da pixkat gure ardatza. Baliabideak, hontan indarra jartzen dugu, topaketa hauen helburuetako bat ere bada mapa bat egitea, eta gu saiatzen gara egunean egoten, eta bai baliabide sarekoak zein fisikoak ere geletara ekartzen, eta erraminta horiek emoten irakasleei. Garrantzitsua da, sakabanatuta dago, eta gero egia esaten badizuet asko eskertzen duten zerbait da. Dugun. Gero jarduerak egiten ditugu, bai behin edukiak eta baliabideak baditugunean, tartekatuta dijoa, ez doa dena multzoka, baizik eta dena ustartuta dijoa, baina jarduerak guretzat oso garrantzitsuak dira. Zergatik, ikasten dugun hori, ikas prozesu zehatz batean esartzen dugulako, eta orduan ikasketarien gorputzetik pasatzen delako. Eta sinistuta gaude, ikas prozesu bat norberak bizitzen duenean, gero hori erabiltzeko gaitasuna, potentzial hori ikaragarria da. Bai, ea ondo da saltzen dudan. Pedagogikoki edo didaktikoki guk zerbait bizitzen dugunean, jarduera bat egiten dugunean, eta jarduera horri buruz hausnartzen dugunean, gure ikasketariak gai dira haien eskoletara joan, eta berdin du azpeitira, zorrotzara, guardiara edo eibarrera joan, ikastetxe batera, haiek gai dira jarduera horren ertzak, zalantzak, indarguneak, badakite nola funtzionatzen duen ikas prozesu horrek, eta sinistuta gaude, bizipen horrek balio duela gero, inpaktua izaten duela ikastetxeetan. Bai. Eta gero beste arlo bat badago, eta garrantzitsua da gainera, pixu hartzen du gurean, eta da proiektua edo egitasmoa. Gurera etortzen diren ikasketariek, ikastetxetik ekartzen dute olako egitasmo bat, edo asmoa buruan, material txiki bat, edo zerbait sortzen dute gero ikastetxera eramateko, eta ikasitakoekin eta pizkatxo bat aberazten dute, egituratzen dute, eta ikastetxera eramaten dute, eta hor praktikan jartzen dute. Bai, implementazioa deitzen diguk, baina azkenean da, haien ikasleekin praktikan ipintzea, eta gero balio duen, ez duen balio hori doitzea, eta guk pixkat jarraitu egiten ditugu hurrengo hiruhilekoan. Eta beraz, nolabait bada iralen ikasi duten hori ikastetxera eramateko modua, egitasmo hau, baina gero hau eta hau nik diot. Nik ikusten diot beste alde on bat proiektu honi edo egitasmo honi, eta da, ikasten duten hori praktikan jartzen dute, eta gainera, hortaz aparte, badira gai gerora, egitasmo hori espada ere, erabiltzen duten material hori, materiala demagun euren ikastetxeko liburua, edo haien ikastetxetan dituzten ariketak, edo jarduerak, edo irizpideekin interpretatzeko gai dira. Alegia, haiek badakite
liburu batean, orain, asmatu egingo du, zeni letretakoa naiz, baina demagun, biologia lantzea nahi baldin bada, ez da gauza bera Doñanako argazki bat, Andaluziako ez dakizer, edo Salburuakoa ikustea, ez da gauza bera, ez dakit nongo espeziak, eta hori interpretatzeko gai dira. Eta euskal kurrikulunaren dimentzioa ikusteko gai dira. Nik uste dut egitasmoak ere baduela potentzial hori, eta gero, uste gu somatzen dugula hori ere bai. Alegia, ikasmaterial gintzaren erabileran eta materialetan iragazkiak edo betaurrekoaekin begiratzeko gaitasuna ere bere ganatzen dutela edo, susmo hori badaukagu. Eta gure oinarrian dagoen ideia edo nolabait esatearren edo alegina egiten dugu, eta da bizi dugun kultura bizia da, ordan bizipenak sustatzen ditugu. Bai, egiten dugun hori, esperientzia bat da, eta hau ez dut nik esaten, nik uste dut autoritateek esaten dutela, oroar, munduan dagoela, ikas prozesu arrakastatxuenak bizipenen bidez lortzen direnak dira. Horiek betiko dira. Eta lehen esan dudan moduan, berdin da irakasle hori, edo ikasketari hori nora doan bueltan, berakin eramango du hori, ikas prozesu hori. Eta badakit formazioa horrela begiratuta, pertsona bakar eta bakarkako formazioa dela, baina guk uste dugu benetan hezkuntzaren lurra pixkat busti egiten dela. Alegia, irakasle horrek eramaten du beraekin hori bere ikastetxera, eta poliki-poliki hezkuntzaren lur orokor hori ongarritu egiten dela, edo guzti, edo ezetu, edo gero hasiak eman ditzan. Bueno, zertan sinisten dugun buru belarri guk, eta sinisten dugu, ikusten dugu indarguneetako badela aurrez aurreko formazioa dela. Zer ematen du aurrez aurreko formazioak eta liberazioak eta inbertsio handi honek zer eskaintzen du paperetan jasotzen ez dena, baina guk ikusten duguna, eta da denbora, eta batez ere geruzetan sakontzeko aukera. Bai, irakasleek badute hausnartzeko denbora, badute ez azaleko pentsamenduetan gelditzeko, baizik eta hausnartzeko, eta uste dut hezkuntzak behar duela hori, pixkat geruza sakonagoetan edo pentsatzeko denbora eta aukera. Baliabideak eskaintzen ditugu, eta gero bada beste gune bat guretzako ikusten dugu irakasleen saretzea nahiko indartsua dela. Alegia, gela baten elkartzen dira, hainbat ikastetxetako irakasleak, hainbat lurraldeetakoak, gure lan esparrua EAE da, baina, hainbat lurraldeetakoak, hainbat egoera soziolinguistikoetan edo askotariko egoera soziolinguistikoetan lan egiten duten irakasleak dira, eta haien artean informazio trukea oso garrantzitsua da, eta nolabait saretu egiten da. Eta, ni ikastetxe batean egon naiteke 20 urtez, baina behar bada zu beste batean zaude eta ez du zer ikusirik, ez? Badakigu gaur egun zer nolako, egoera daukagun edo zein den gure mapa. Moldagarritasuna, hau esan dut, baina iruditzen zait ikas prozesuak bizitzen dituzten heinean, ikaragarria ze gaitasun daukaten irakasleek, ikasten duten hori, haien ikasleekin nola egingo zuten hori interpretatu eta moldatzeko. Eta hori, iruditzen zaigu horretarako tartea ere ematen dugula. Oso gai dira, eta gaina seguru. Badakizun non egongo den koska, zer izango den arrakastatxua, iaia, ez? Gero praktikan ipini barra dago, eta beti ez da betetzen, baina badute gaitasun hori, eta moldagarritasun hori uste dut eskaintzen dugula. Eta gero hau aurretik ere Iratxek aipatu du, bukatzen nahi. Iratxek aipatu du eta aurre iritziak hausten saiatzen gara. Bai disiplinen artean sortzen direnak, baita ere beste kultura hegemonikoen normalean kultur gutxituei enganako aurre iritzi horiek sortzen dira eta gukiaia naturalizatu egiten ditugu. Eta horiek saiatzen gara horiek hausten. Bai kultura herrikoia, tradizionala edo garaikideari dagokionean. Saiatzen gara hori, horrekin hori hausten.
Eta indartu beharrekoak oso zerrenda luzea da, dena beti dago zer hobetu eta dena dago hobetzeko, baina nik pare bat gauzatxo ekarri ditut, ez dakit denok ados egongo zareten, baina nik esan dut formazioa manakakoa dela, alegia hainbat ikastetxetako irakasleak datozela gurera, eta haiek eramaten dutela haiekin formazioa, baina, eta sinisten dut horretan, ari garela hezkuntzaren lurra bustitzen eta ongarritzen, baina egia da, behar bada planifikatu daitekela beste batera ere, ikastetxetan eragin gehiago izan dezan, edo, bestelako norabide bertsua edo jarri dezagun. Baina horretarako iruditzen zait kontzientzia piztu behar dugula. Hemen aipatu da, aurretik baita ere, baina nik ez dut sekula kurrikuluna idatziko, baina idazteko aukera izango banu. Euskal Herriko kurrikulum bat, edo eakoa, lehengo, ez dakit izenburua, baina lehengo esaldia izango litzateke irakasle guztia gara hizkuntza eta kultura irakasle, eta zehaztu beharko bagenu gurean euskara eta euskal kultura irakasle. Gure izango litzateke nik idatziko nukeen lehengo esaldia. Ez dut idatziko, beraz hemen aprobetxatzen dut. Baina kontzientzia hori piztu beharra dago. Berdin du matematika eman, berdin du gorputza hezkuntza, lehen hezkuntzan edo DBH-en edo lanbide heziketan, sekula ez dugu aipatzen lanbide heziketa, baina denok gara, kultura eta hizkuntza irakasle eta kontzientzia hori piztu eta planifikatu eskero uste dut eragin dezakegula. Eta bukatzeko, hau da gure jandik txikia, eta da ikastaroen berri zabaltzeko moduak hobetu beharko genituzkela. Iratxek esan du, badira irakasleak, ez dakitenak oraindik R600 bat egiteko, aukera dutela, eta orduan horri aurre egiteko, eta publizitaterako tartea hartuko dut, bukatzeko, atzo zabaldu zen izen ematea, eta beraz nahi duenak, eta gogoa duenak, eman detzala izena, hezkuntza webgunean, eta horixe, eskerrik asko, horregoteagatik. Eskerrik asko hiruroi, eta baditugu 10 minutu galderantzunetarako, eztabaidarako, gogoetarako, bazabiltzate formazioan hor batzuk, aipatu dugu hasieran mapa, ikusten zaituzte torrere batzuk, eta ez dakit baten bat animatu daiteken, haren lekutik hitz egitera, galderaren bat proposatzera, ez dakit inor animatuko da? Bai? Eskerrik asko, entzuteko, grabatzeko, eskerrik asko, Guruzne. Bai, egunon. Guruzne erregin naiz, Berritzegune Nagusiko aholkularia, hain zuzen ere, euskara, eleaniztasuna eta kulturartekotasuna esparrukoa, eta nirekin batera daude beste 3 lankide, Raquel Iroarrizaga, Aitzi Beragirre eta Ibon Isa. Eta, hitza hartu nahi genuen apur bat, Berritzegunean egiten duguna saltzeko edo gure ikuspuntua adirazteko. Lehenik eta behin esan nahi duguna da, euskal kulturaren transmisioa funtseskoa dela, eta ikastetxeetan horri ekin behar zaiola, eta sentsazioa dugula, zentzu honetan nolabaiteko eteen agertatu dela, ez? Eta, ikastetxeetatik ere adirazten digutela kezka, batez ere irakasle berrien profilaren inguruko kezka, eta orduan, geneukan igoa proiektuaren berri, baina gaur hobeto ezagutu izan dugu eta zoragarri iruditzen zaigu, eta gauza berbera zer esanik ez iraleko ikastaroen berri, guk ere zabalkundea egiten diegu gure mintegietan, eta dagoeneko ja helarazi diegu izen ematea zabalik dagoela, eta R600, nire kasuan egiteko aukera izan nuen, irakasle batzuk ditut hemen, eta zoragarri zer esango dut. Edonor animatuko nuke R600 egiten, eta gainerako ikastaroak ere. Eta apur bat, adierazten nahi duguna da, guk zer egiten dugun, ez? Eta guk uste dugu hezkuntzaren helburu nagusia, hizkuntzari dagokionez, izan beharko litzatekeela hiztun aktiboak sortzea. Eta horretarako pentsatzen dugu 3 zutabe nagusi daudela, batetik hizkuntza gaitasuna eta haren didaktika landu beharrekoak dira ikastetxeetan bai ala bai,
Baina honekin batera, lortu beharko genuke ikaslek hizkuntzarekiko atxikimendua izatea. Eta horretarako, bi bide ikusten ditugu, alde batetik hezkuntza soziolinguistikoa, eta bestetik euskal kulturaren transmisioa. Eta bueno, guk ditugun programetan, 3 zutabe nagusi hauek finkatu ditugu, eta horrela adierazten diogu gure hizkuntza programetan. Alde batetik gurekin hainbat ikastetxe ari dira haien hizkuntza proiektua garatzen, eta hauek dira lerro nagusietako batzuk, badira beste batzuk, baina hauek bai ala bai egon behar dute ikastetxe bateko hizkuntza proiektuan. Eta bestetik, gutxi gora bera hiean behin baditugu hizkuntzaren normalizazioko mintegiak ikastetxeetako normalizazio arduradunekin. 400 ikastetxe ingurura heltzen gara, zonalde ezberdinetan batzen gara hiean behin, eta 3 ardatz hauek jorratu ditugu behin eta berriz aurten, ezta? Eta ardatz hauek jorratzeko baditugu 2 modu edo 2 eretan egin izan dugu gure mintegietan. Alde batetik formakuntza txokoa eskaini izan dugu, eta hauek izan dira gure 3 gai nagusiak, eta hain zuzen ere Iratxe Erretolasaren elkarrizketa bat irakurri genuen, bideo batzuk ikusi genituen, eta nolabait, zuk hasieran esandako hainbat gauzekin bat gatoz, eta horrekin lerrokatuta gaude, ez? Ezin da hizkuntza bat irakatsi bere kulturari referentziarik egin gabe, bere kulturatik aparte, ezta? Eta bestalde, lehen zuk aipatu duzu, ez? Lehen hezkuntzan diren hainbat gai, musika, plastika edo artea, eta kontua da hori, nork egin behar du euskal kulturaren irakaspen hori edo transferentzia hori. Oraintze esan duzuen moduan, ez? Denokara hizkuntza eta kultura irakasle, eta uste dugu guztioi dagokiguna. Eta azkenik aipatu nahi dut, gure mintegietan, lantaldeetan aritu direla bertara datozen irakasleak, eta inzuzen ere, 3 gai horietako batzuk aukeratu dituzte, bakoitzak nahi izan duena, lantaldean, eta haien lanerako baliagarriak diren proiektuak sortzen dabiltzala. Eta hori zezen gutxi gora bera esan nahi nuena. Nolabait ere, irakasle guztiok izan behar dugula kultura suspertzaile, eta gure ikasleengan grin hau piztu. Hizkuntzara erakarri nahi baditugu, pentsatzen dugu kultura dela bidea, ez da? Eta ez dakit, onaino, nire lankidek zerbait gaineratu nahi duten. Ados, eskerrik asko, hola beste esperientzia bate laburrean ere biltzeko, ez dakit beste inor, hori bere esperientziatik ere diot, badelako ere partekatzeko foroa, bere esperientziatik egiten duen hori konpartitzeko, galderak ere igoako edo iraleko kidei galderaren bat, edo karpenen bat, orain arte esandakoen inguruan. Oartzen zarete, hemen bagabiltzara, baina gero ere igual nor zertan da bilen da, ez dugu lain egituratuta, hau botatzen dut nik, ez? Bariabide asko ditugula hemen, eta agian nork hartzen duen ardura jakin batzuk eta zertan hori agian ez, hori gehiago pentsatzeko ariketa egiteko dugula. Guztio dio, bakoitza nork bere lekutik. Ongi, eskerrik asko, formazioaren atala hauxe ezan, eta ez dakit azken hitzen bat esan nahi baduzue? Agurtzeko edo? Nei asko gustatu zait, komentatu dezuna, ez, bizipenetik oinarritutako zerbaitek, ez, horrela ikasten dugula, ez, benetan, eta ni ere bat nator, ez, uste dute zeinaen garrantzitsua den gauzak egitea, eta bizipenetik bideratzea, uste hor badagoela zerbait klabea, eta teorian gauza asko ikasi ditzazkegu, baina egiten dugun horrek, ez, uzten digun marka askotan. Besteak beste, iruditzen zaigulako hainbeste gaur egun ez euskal kulturatik, baina bestela kultura hegemonikoak eskura altza zaizkigu, eta da holde bat, ez dakit da
Eta orduan hor, ezin dugu mendebaldeko logika horietan funtzionatu, esan nahi dut, eman behar digu beste zerbait, eta guk uste dugu bizipenak badirela horretarako ikas prozesu oso potente bat. Ez dut esan lehen, baina kultura orokorrean, baina euskal kulturen kasuan, nik uste dut, men esan dutenaren arira hizkuntzen bizi berretzerako eta normalkuntzarako, guk ez dugu ulertzen euskara eta euskal kultura gabe, eta euskal kultura, uste gu bana ezina direla, beste modu batera eragin nahi bada, eta bai. Eskerrik asko, zuri. Baliabideen atalera egingo dugu jauzi, bai Mari Jose Telleria eta Isabel Lejardi batuko zaizkite maira. Labur-laburrean, bai, eseri lasai, oraintxe, bai, oraintxe. Labur-laburrean, aipatu nahi dizuet, bai, Loraldiako kidek esan dute baliabideak ere konpartituko ditugula, bai, aurkezpenak, orain, bai, beraiek ere proposatuko digutena, guztia izango duzue eskuragarri, jasoko duzue, eta orain, besterik gabe, baliabidez hitz egitera, bueno, igaroko gara, formazioaren mapa bat egin dugu, eta dokumentu bat, ez dut guztia aurkeztuko, baina dokumentu bat gainera Iraleko kideekin ere egindako formaziotan, eta Iraleko kideokin ere elikatu dugun dokumentu bat da, baina zerbait ere faltako da, ze, bueno, egia da, EIMako katalogoa dago, eta Iralek eta beste askok egiten duzuen lana EIMako katalogoak ere jasotzen du, baina baliabideen artean, Ane Sarasketak esan duen bezala, baliabide asko daude, sarean ere ugari daude, ez bakarrik kultur edukien biltegiak, egon badaude irakaskuntzarako materialak, egon badaude ikusentzunezko eta audioz sorturiko hainbat material, eta sortu dugu dokumentu bat, zuetariko askorekin batera, erabiltzen duguna eta elikatzen duguna, eta zabalduko dizuegu dokumentu hori. Dokumentu horren egitura mota da, bueno, ez dago alduzuenean, egitura mota ez da, bai, ez da, hauek ez dira dokumentu bat, bai, dokumentuaren, edo bai, beste zentzu batean, bai. Dokumentu horrek dituen atala dira batetik euskal kultura eta baliabideak sarean, eta baliabide orokorrak daude, ondoren irakasmaterialak, euskal kultura orokorrari begirako irakasmaterialen guneak dituzue, aurkeztuta eta estekarekin. Ondoren, irakaskuntzaren inguruko jardunaldiak bilduta daudenean, hezkuntza egitasmoak, besteak beste orain aurkeztuko dituzten batzuk hortxe bilduta, gero, arte eszenikoetan gauza bera, orokorrak direnak, arte plastikoetan, bertsolaritzan, euskal dantzatan, euskal komikian, euskal literaturan, azpiatalka, euskal musikan, eta euskal zinea eta ikusentzunezkoetan. Faltako dira, baina ariketa da, dokumentua badoa, gauza bera, bota, agian zuek sorturiko zerbait, falta da. Agian zuen eragileren batek, zuen elkarteak, zuen erakundeak sorturiko zerbait falta da. Mesedez pasa, elikadatuko dugu eta konpartituko dugu. Denek askotan, transmisioa zari galdera, ontan ere bat dugu etena. Gauza asko egiten ditugu, baina elkarren, itxaso hortan gauza galtzen dira. Ez eta, itxaso hortako, babintzat, mapa bat egiteko aukera dugu baliabide honi esker, gehiago ere egon daitezke, baina bat eskura jartzeko, agian baduzu ez duena eta elikatuago, ala bada, ongi etorria eta hori xere konpartituko. Hori esan da, etorri dira kultura eskola aurkeztera Mari Jose Telleria, Ibartarra, 16 urtez kazetaritza ikasitakoa, 16 urtez Eibarren zinegotzea diturikoa, azken hamarkadan Gipuzkoako diputazioan kulturako arduradun ere badena, eta Isabel Lejardi Iruñakoa, baina Gipuzkoako diputazioan badabiena halako programen kudeaketan,
lanean. Aurkeztuko digute kultura eskola egitasmoa, agian ezagutuko duzu, baina gerta daiteke, egon badagoen programa horitariko bat izatea, entzunaz bai, baina guztiz ezagutzen ez duguna, eta beraz geuk ere irakaslei eta ez zabaltzeko mugak izan ditzakeguna gutxiago ezagutzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko hemen egoteagaitik eta gaizen bat antolatzaileei eta idatzeri hau proiektua zuei aurkezteko aukera emotiagaitzen. Gizon artean banatu dugu gehin gure eta artean, eta ni hasiko naiz nola eta zeitzik hasi ginen hau programia martxan jartzen. Erronka nagusiak kultura departamentuan eta sustapen edapen atal horretan, batetik kulturaren transmisioan eta esan beharrik ez dago badan partekatzen dugun kezka dela, eta guk hori gure ekarpena egin jarrentzan, gure bete behar eta gure kompetentzietatik hain zuzen be edapen eta sustapena den albo horretatik. Eta gero bestetik sektorearen lanbide, lan baldintza eskasa. Hemen gano be, guria pentsauko dugu, zelakoa dan edo nolakoa dan, baina azkenengo emaitzak eta ikerketak eta inkestak ikusi badozue, gehien bat lanartea ekarteak lideratutakoa, benetan dituzen diru sarrerak eta egoneza eta prekaridadia eta lan baldintza, gero, ez dakitzen gero okerrak okerragoa, baina behintzut oberuntz ez dutela izen. Orduan, hainbat formula eta hainbat modu eta beti gauzak beste esatitzu eta pakete desberdinetan jartzen dugula, eta hau kultura eskola egita asmoa, hain zuzente, bi erronka horiei erantzuna emoteko hobe sortu zen. Batetik, zuen hezkuntza sistemaren bitartez eta zuen laguntzarekin helburua da sortzaileek, artistek, elkarte eta eragile guzti hauek itzen dutena belaunaldi gaztiei emotia eta eskeitzia. Helburua hortxe, batetik jakin-mina sortzia, ezagutza bultzatzia eta horrekin batera espero eta gero begiratuko dugu, eta momentuan hori xari gara ikasten, Euskal Herriko Unibertsitatearen laguntzaz, nolako inpaktua edo eragina dakan horrek epe laburrian edo gertainean luzian euren saletasunak eta euren denbora librea eta izialdian betetze erakuan publiko moduan besterik ez badabe, eta hori gauza ondisa da, gaur egun, nano joaten garela zerkietara edo zinemanaldi gara, nabarmena da, adin media gero eta ondixagoa dela eta nano batekoa gara antxe ditzen garen hori. Errelebo hori emotia publikoan, erreleboa dudabarik eta grina hori sortzia eta izango dira hortxe be, uren talentua eta uren diseñoa edo bete behar, asomatzen deskubriko dutenak momentu horretan, baina gehien bazan, zabaldu eta aukeria emon, hor gertatzen dana ezagutzeko eta hurbiltzeko. Hori beti be, gainera, oso buruan eta oso kontuan dakagula lurralde oreka eta berdintasun printzipioa. Diru laguntza zabaltzerakoan, eta hori Isabele kontauko dau, diru laguntza bilatzen dugula herri guztiei aukera emotia, zentralismoa nabarmena delako, baitxak Gipuzkoan bebai, orduan deio disa zabaltzerakoan, kontuan hartzen da, nun izaten diran nola heldu Gipuzkoako bazter eta herri guztietara, eta eskola guztiede dutela orkesteko aukeria. Zuzen bet, ez dagoela presio bat ordaindu biharrik, edo sarrera ordaindu biharrik, eta hori izatia oztopo, ume horiek, gazte horiek, behin emanaldi bat eskola barruan eskaintzen dela be, etxian, zeltasunek izatia edo dana dalakoa, horra joateko. Markatu zobi, liganik azniek kontako zehozer, prekariedade horretan, artista sortzaile guzti hauen eguneroko lan jardunarekin ez da trabarik itzen, hain zuzen be, zuen ordute gixak, eskoletako ordute gixak, ez dator bat euren eguneroko edo euren bestelako emanaldi horiek eskaintzeko eta zabaltzeko duten ohikoarekin. Orduan, basan modu bat,
euren lan jarduna osatzeko, eta, kanon, premia eta nahi horiek, hortik gure helburu. Egunon guztioi. Kultura eskola programa orain dela 3 urte hasi zen, eta, hastapenean, aurreneko gauza egin bai izan zen kultura eskolako katalogo bat sortu. Katalogo horretan agertuko dira jarduera guztiak, eta jarduera horiek hautagai izango dira ikastetxek. Orduan, kultura eskolako katalogoa sortzeko abian jartzeko, bai egon ziren bilerak hezkuntzako adituekin, bai kultur sektoreko zenbait adituekin, eta ondorioz, erabaki ziren baldintza batzuk, ez? Orduan, kultura eskola programa sortzeko, erantzuten baldintzoien artean, kultura eskolako programa eskainiko zitzaiela 12 eta 16 urte bitarteko ikaslei, hau da, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta oinarrizko lanbide heziketakoei, bai? Gero bestetik, jarduerak bai izan beharko zutela disiplina konkreto batekoak, kultura alorrekoak. Hemen jarriko ditut jarduera katalogoa. Gaur egun badira 8 disiplina, bai? Bada antzerkia, bada ikusarteak, ikusentzunekoak, musika, dantza, literatura, kultur ondarea, eta azkenik aurreko urtean sartu zen zirkua, totalean 8. Jarduera katalogoa. Hemen goiko aldean ikusten dira, bai? Eta beste baldintzen artean, erabaki zen, komunikazio hizkuntza jarduera guzti hauena euskera izan barzula, gero, bermatu barzela nolabait berdintasuna, gero inklusibok izan barzirela, ikasleen partaidetza ere bai, eta jarduerak ere izan barko luketela ikasgai batekin erlazioa. Hemen ikusten da, bai? Eta gero ere bai, ezarri zen eragile bakoitzak edo artista bakoitzak gehienez izan dezakeen jarduera, argitaratutako jarduera, gehienez 2 izan ditzake, bai? Eta gero jardueraren prezioa gehienez 3.000 baino gehiago ezin duela izan, bai? Hortik abiatuta, hau nola egiten den? Artistak, interesatuta dauden artistak, eredu bat jarraikiz guri eskaera bat egiten digute. Non esaten digute, nahi dutela katalogo honetan agertu, bai? Tarduan, haiek guk eskaintzen diogu eredu bat, hemen egoten da esplikatua, nola parte hartu, hien artean daude orain ezarritudan baldintzak, eta gero irizpideak ere hor agertzen dira, eta azkenean badago eredu bat, eta horreri jarraikiz eskaera egiten digute. Eredu horretan, zer da importantena, egiten dute, deskribitu egiten digute, jardueraren, zer den jarduera hori, zertaz doan, ez? Gero, esaten digute, gehienezko ikasle kopurua zein izango litzateken jarduera bakoitzarekiko, ze balio sustatzen ditun, prezioa, ze ikasgaiekin daukan erlazioa. Gero ere bai egin behar dute txosten bat, alor pedagogikoaren aldetik txosten bat egin behar dute, gero kultural alorratik ere bai beste txosten bat egin behar digute, gero jarri behar dute bere kurrikuluna eta azkenik prezioa. Eta horren arabera, gero badaude disiplina bakoitzen dako, badauzkagu kontakto batzuk zeintzuk egiten dituzten proposamen horiek baloratu. Eta baloratzeko orduan, bai, baliosten da batez ere gehiena alor pedagogikoa, bai, hemen aurreko aldean ikusten denez, totalean proposamenan daude 50 puntu, bai? Eta gainditzeko edo hemen argitaratu izateko behar dira gainditu atera 25 puntu. Batipat baloratzen dira 5 atal. Alor pedagogikoen aldetik da gehien baliosten dena eta ematen zaio 15 puntu. Kurrikulunari 10, gero, baldintzak, egiteko baldintzak, hau da, hemen adierazten dute, ikastetxek ze baliabide jarri barituzten edo ez, ze lekua beharko luketen, horrek ere 10 puntu. Gero, 10 puntu dira, eta gero ere txosten pedagogiko 15, kultural horreko txostena 10, kurrikuluna 10, hau da, jarduera egiten dutenen, prestatu dutenak egileak edo parte hartzen dutenen kurrikuluna 10, gero azkenean ze baldintzak behar diren egiteko 10, eta azkenekoa 5 puntu izaten da bideragarritasun ekonomiko edo ze prezioa idutzen zaigun egokia edo ez.
Horren arabera 25 punto lortzen dutenak, argitaratuko dira, argitaratuak izango dira katalogo honetan. Bai? Katalogoa da gauza bat oso dinamikoa, urtero eguneratzen dugu, eta orduan urtero izaten ditugu proposamenak, aurrek urtean sartu ziren, egon ziren 40 eskaera, eta onartuak izan ziren 36, aurten, orain momentuan, gauden momentuan, 39 aurkeztu dira, eta baloratuak izango dira, eta horren ondorioz, gero ere goten dira dinamikoa da zergatik, ez bakarrik proposamen berriak sartzen direlako, baizik eta ere bajak ere ematen ditugu. Hau da, proposamen batek 2 urtez jarraien ez badu ikastetxe batetik interesa eduki, bajare ematen zaio. Bai? Eta gero ere artistek edo eragilerek komentatzen aldigute bitu aurten, gure lan egutegia dela eta ezin dugu jarraitu proposamen hau aurkezten. Edo beste artista batek, gure esperientzia dela eta nahi dugu egokitu hemen egin dugun deskribapena. Olako gauzak urtero eguneratzen dugu, bai? Eta horren ondorioz, ni uste dut, gero eta proposamen gehiago eskaintzen ari garela, hau da, hasi ginenean 123 proposamen zeuden, 2021ko urtean, eta gaur egun 2025 urtean 205 proposamen dauzkagu argitaratuak. Bai? Eta hoien atzetikan daude 175 eragile, eta, eragileak nongoak diren, batipat, pixkat oreka edo ezagutarazteko gure inguruan kultural horrean zeintzuk dabiltzan ere, nuzut interesantea dela, eta, batipat, eragile hauek gehienak Gipuzkoan bizi dira, gero urrenez urren batzuk Bizkaian, beste batzuk Nafarroan, Araban, eta iparraldeko baten bat ere bai. Hemen edozein aurkeztu daiteke, bai? Gero ere, erran aurten, aurreko urteko ikasturtean, bai, 205 jarduera hauetatikan, 180 izan dute interesa ikastetxe batengatikan, bai? Eta gero ere, prezioari begira ere, adieraziko nuke, badaude prezio tarteak, ez? Eta 1000 baino gutxiagoko diren jarduerak dira eskara gehien izan dutenak, 178, gero 177, 2000 eta 2000 artean, eta ja 2000 eta 3000 artekoak gutxiago. Eta azkenean, hemen atzetikan kontratazioak daude, ez? Eta kontratazio edo jarduera guztien eskaera hauen ondorioz, mugitzen da, berak erranduenez prekarioa dela kultural horreko sektorea, hemen pizkat eragin ekonomiko hundia, bultzada hundia da, porque aurre ikusten dut nik 656.000 euro izango dela kontratatuko denaren volumena. Gero beste alde batetik, orain pizkat zentratu naiz artistak, eta kataloga, hau bai da oinarria, gero hezkuntzan edo ikastetxek eskaera egiteko. Tarduan hori nola gauzatzen da, urtero ateratzen dugu diru laguntza lerro bat. Eta diru laguntza horren baitan, ikastetxek, hain zuzen ere, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta oinarrizko lanbide heziketakoak. Horiek eskaera egin ahal izango dute. Tarduan diru laguntzan baitan ere jartzen dira baldintza batzuk. Baldintza horietako bada, bai ikastetxe publikoak edo bai kontzertatuak diren horiek, egon behar dute Eusko Jaurlaritzako zerrenda ofizialan. Eta beste aldetik ere ikusten dugun, hori hasteko. Tarduan, ikastetxeak apuntatu egiten dira, eta horren baitan erabakitzen dute ze jarduerek egina izaten dituzte. Eta gero hor sartzen da, hor egoten da gure lana, zertaz badaude muga batzuk, eskatzea libre da, eta ongi da, eta ikusten dudanez gero eta gehiago eskatzen da, eta egia irteko ere partida bitu, 2021 urtean 400.000 eurotik hasi ginen, eta gaur egun aurrek urtean 508.000 euro, diru laguntza dena banatzen da, eta gehiago emango zen, dena gehiago batatuko zen. Eta, baina, ikastetxek eskaerak egiten dituzte, begiratzen dituzte katalogoan, adibidez, jarduera katalogoa, eta hemen aukeratzen dute adibidez, demagun ikusarteak. Hemendik ikusten dute zein dira komiki eta hilerra demagun.
ikusten dute artista bakoitza jartzen dituen baldintzak, eta bai ikastetxek egokitu behar dute honetara, osea hemen artista jarri behar du prezio bat, eta gehienez 25 ikasle, pizkat horretan mugitu behar da, eskaera egiterakoan. Bai? Tarduan, ze gertatzen da? Urten adibidez, azkenean eskaini dira egon dira 363 kontrato, eta 887 jarduera egin dira, edo egingo dira, porque oraindik egiten ari dira, hau da, diru laguntza atera zeniaz, eta da, irailatik ekaina bitarte gauzatzeko. Orduan, haiek badakite, jarduerak izango direla, Maria Josek erranduen bezala, ikastetxe barruan egiteko, ikastetxearen ordutegietan, ordutegian, eta, erlazioa izango dutela ikasgai batekin, haiek hori badakite, eta gero ere, eskaera egiten dituztenan ere, aztertzen dugu, adibidez, eskatu ala, baldin badago jarduera bat, eskaera asko izan dituna, igual erama izan diogu ezin dela egin, ez? Osa nahi dugu bermatu jarduera guztiak, nolabait artista guztiak izatea aukera, ez? Orduan, ikusten badugu jarduera bat, prezio bat gainditu dula, 15.000 euro, nigu bitu sentitzen dut, baina hau ezin duzu eskatu, beste gauz bat eskatu beharko duzu. Eta orduan, aurten eskatu zituzten jarduera pila bat, baina ze gertatzen da, dirua 508.000 euro izanik, azkenean, errain nahi dudana da, kultura eskola katalogoa, lehen adirazen den bezala, komeni da gainetik ikustea, basoa gainetik ikustea, eta kultura eskola benetan enbor sendo bada, indarrez doana, hasieran 62 ikastetxek eskatu zuten diru laguntza hau, 2021 batean, eta gaur egun 89 ikastetxe dira, eta batez beste aurten ikastetxe bakoitzan 10 jarduera eskaini dira, eta eskaera berez handiagoa zen, baina, klaro, partida delakoa dirua mugatua da, ekonomilari batek beti daki baliabideak mugatua direla, eta horren baitan egiten dena da erizpide kuantitatibo bat erabiltzen da, eta hori izaten da ikasle kopurua. Eta orduan, aurten apuntatu diren ikastetxe guztien artean bildu den kopurua 25.000 ikasle. Orduan, bakoitzak dauka horren arabera porzentai bat, eta porzentai horren arabera jartzen zaio muga bat, eta malez muga bat jartzen da, eta ikastetxe batzuk ailegatzen dira ez dute muga hori gainditzen, eta beste batzuk muga hori gainditzen dute. Orduan, nik adirazi behar diet, hauden askatu duzue, baina hauden eskatuta ezin duzue gehieneko 180 jaso. Hau da, gure laguntza da gehienez 180, baina segun zenbat ikastetxe ondiren, zenbat ikasle, zeinen partida, azkenean aldakorra da ere bai. Katalogoa bezala, diru laguntza, bakoitzari dagokion diru laguntzari urtetik urtera pixkot aldatu daiteke ere bai horren araberan, horren baitan. Eta orduan aurten, hasieran eskatu zituzten 417 kontrato eta 1000 eta ipiko jarduera, eta azkenean burutu ahal izan dira 897 jarduera. Baina beti ere, naiz laguntza 508.000 eta ipiko izan den, fakturatuko dena gehiago da. Zertaz, badaude ikastetxe batzuk, naiz gehieneko 180 hori ez jaso, hala ere aurrera jarraitzen dutela erabaki duten jarduera kopuru horrekin. Beste batzuk nik abisatzen diena sentitzen dut, baina ezin zaizu eskatu duzun guztiaren 180 egin. Orduan egiten dutena da moldaketa bat. Hor bai egoten da hartu eman bat ikastetxeak eta gure artean, hori izaten da potentea, baina normalan arazo hundirik ez da egoten. Eta gero behin diru laguntza ebazten denean, guk aurreratzen dugu 160. Esleitu zaien 160 hori ordaintzen zaio ikastetxeari. Eta gero, bigarren zatia ordaintzeko, egin behar dute, justifikazio bat aurkeztu behar dute, eta hor, importantea, jarduera bakoitzaren balorazio bat eskatzen diegu, gero, eta gero ordainagiria. Eta gero ordaintzen zaie 140. Gero ere uste dut ere indarran nik ez naiz hainbeste jabetzen,
Baina, bueno, behin diru laguntza ebazten denean, bueno, hor dago hartu emana estuare bai artistak eta hezkuntzako ikaslekin bater, osea ikaslekin. Ni hortan hainbeste ez daiz jabetzen, baina ikastetxe gehienak normalan behin badakitenean zein den onartu zaien diru laguntza edo nola, zere, bai, ja daukat erabakia zein guten, jartzen dira kontaktuan artistekin, eta ikastetxe arduratu bardu antolaketaz eta artistakin moldatzea. Bai, noiz egin, zelekua behar den, eta gero ikastetxeak ordainduko dio dena artistari, bai? Hor jarduena agertzen den bezala, hori da, hor dago hartu eman bat estua, bai? Eta horren ondorioz, uste dut, honekin lortzen duguna da, berak erranduna, esperientzia bat, bizipen berri bat izatea, zenbait gaztek ez bai daukate ohitura antzoki batera joateko, eta guk eramaten dugu antzerkia ikastetxera. Guk jartzen diogu bidea, ikasgai batekin, ezakit ez dut alarre baldin badia, historia edo, ezakit, elkar komunean jartzeko historia, eta igual artista batek sortu duen produkto batekin, ez? Osea, historia zahaztuna da, baina era batean artista batek erabaki du, hartzea gai hori, proiektatzeko ikuskizun bat, ez? Azken finean da beste ikuspuntu bat ematea ere ikasleei. Igual bururatzen ezaiena, eta 12 eta 16 urte bitarte horretan, gero etortzen alda batxillergo artistikoa, eta igual norberari bururatzen ezaio, igual nik honetan ere jardun nahi dut. Orduan, ni harro nago, lan asko da, diru asko da, emango baliz gehiago bada, egoten dira ikamika txiki batzuk, baina oso txikiak, gero ere urtean zehar, igual batzutan deitzen dizute igual ikastetxe batetik, bitu hau geneukan eskatua, baina eragileak ezin du, eta horretan malgua gera. Gero ere eskaerak egia da, saiatzen gara orekatuak izaten, baina realitatea da, Gipuzkoa aldean adibidez, ikastetxe, eskaera egiten duten ikastetxe gehienak daude Donosti aldean, Urola Kosta eta Deba Garaian adibidez. Baina, kontzeptua izateko, 158 ikastetxe daude Gipuzkoan, gaur egun, eta horietatik 89 eskatu dute gure diru laguntza. Osea, 164ak parte hartu dute ekimen honetan. Hori aurten. Eta urtetik urtera gora doa, baina, mugakor daude. Diru aldetik, eta, baina, beti aukera, denak badute aukera, eta, naiz ikastetxe txikitatik, edo ikastetxe, ikasle gehiago dutenen dako. Egia dira, ikasle gutxiago duten horiek, diru laguntzaren 180 hori lortzeko, nahita nahi ez, eskatu bar duten jardueraren prezioa ezin du izan 3.000koa. Izan bar du 300koa, 400koa, hori ere mugatzen da. Baina hola da, nolabait da irizpide objektibo bat, eta baliabideak mugatuak direnean, nonbaiten jarri bar da, irizpide bat aukeratu bar da. Eta momentuan hori da. Baina, konten gaude, eta ea burutu bar dugun inkestakin beste emaitza batzuk lortzen ditugun ere, eta hori izango dira gure erronka, ezta? Osatzeko dugal, barakatzen bara? Bestela nahi batzu igual, eseriko gara eta gero galderaren bat baldin baduzue joan zaitezte pentsatzen? Esatia, katalogoaz aparte beste egitasmo batzuk katalogoaz aparte beste egitasmo batzuk bada Kultura Eskola Guardasol horren pian, esaterako gida didaktiko batzuk argitaratzen ditugu edo argitaratu ditugu, seguruenik igual zuen eskoletara be ailegau diranak, Gora teloia izan zen aurrena, eta horren helburua da, ikasturtean ziar, irakasleak gai horiek jorratzerakoan edo halako ikuskizunen bat martxan jarri nahi badute, baliabideak eta zen olako teknikak eta metoduak alduten jarraitzu. Gora teloia izan zen aurrena, txillidari buruzkoa eta aragenduan joan zan urtean mendeurrena sala aprobetxatuta, eskulturari buruz beste bat dakau, euskal kantagintzari buruzkoa izan da azkena, Mikel Marquezek eta Paco Aristike zera landutakoa, eta helburua bada hortik edo hildo horretan sakontzia. Beste proiektu bat aurten martxan jarri duguna,
gidoiak eskaintzia izango da. Ekainan edo uztailean orkestia espero dugu, badakizu aurten 1000 urte beteko dirala edo bete dirala lehenengo aldiz, Gipuzkoa berba jasotzen daben lehenengo dokumentua idatzi edo jaso zala, eta badare ikerketa pila bat egin da, badaoz lan sakonak eta oso benetan ondo indakuak, liburutegisetan, artxibuetan eta askotan apaletan geratzen diranak. Orduan, eskatu detzeu hainbat egilei bebai, dokumentazio guzti hori gidoi bihurtu. Orduan, hori lehen esan dakua, kurso amaierako jaialdi horietan edo historia klasia tokatzen danean, baliabide hori bebai izatia eta historia ezagutzeko beste modu bat bebai, emotia. Badala gaila, azkenerako dokumentu hau izan zen eskontza bateko kontratua, horren gaineko alako pasarte hori teatralizatzeko, Ibarren Errepublikaren aldarrikapaina izan zala, edo mutrikun alako rapto bat izan zala Romeo Julieta antzerakoa askoz igual politxagoa bebai, alakuak, atzo bertan izamatik etorri zirala bertako errotari buruz alako artxibo lan sendoz eta sakon bat egin da, eta guzti hau igual bada modua, elektrizidadea beizemara zelan heldu zan, gogoazen horrekin bebai, beste pieza bat edo sortzera. Uda ikastaruetan formazioa emoten da, urtero, aizpea gehonak zuzentzen da ikastarua, oindala 4 urte hasi ginen, liburuarekin batera, formazio hori emoten, aurten 4. edizioa izango da, eta gero beste ekimen bat bebai aurten martxan ipini duguna, eta guzti honekin lotuta, erakusketa Gipuzkoa 1000 buruzkoa Santelmo Museuan antolatu da, Donostiako udalarekin batera, eta lehengo intentzioa edo asmoa izan zen, hori itinerante edo ibiltarisa izatia. Konturatu ginen hainbat pieza ezin dirala herri eraman, ez da baldintzari bez, humedadia, temperatura eta exigentiak izaten garela hoien zaintza eta konservazioarekin, eta esan kontua alako ezakinik, replikak eta bigarren mailako erakusketa bat izatia lurraldian, orduan autobus zerbitzua edo garraio zerbitzua doan eskaini da, DBH eskola guzti hauei, erakusketa ikustera joateko. Orduan, guardasolo horretan, hortxe gabiz, baliabide gehiago eta dana batu nahian. Beste formazio bat bebai, UEUk eta tabakalerak batera antolatu dozuena, gure boletina edo 15 hemen kaleratzen den boletinaren bitxartez, hori bezabalduko da, eta zuek esan duzuen, ez da, aldon guztia bebai, saiatzen gara entzuten, eta arreta jartzen, partekatzeko bitartekari lana itzen besterik ez bada bebai. Denbora bideo bat jartzeko? Bueno, gero zuek saltzeatu alduzue, hor daude berrunta 5 jarduerak, eta bueno. Zerteren bat egitea susarituz. Egiten, beti zuretzako gerdituko da, esperientzia txar bat izan eman duzu, egiten, beti zuki izango zuzure barne, eta garrantzitsu egiten kanporatzea. Askotan, pentsatzezu zuzeala hori sentitzen duzun bakarra, baina gero ez, ere balio du, jendeakin identifikatuta sentitzeko eta de educación sexual que planteamos no se basa solo en conocimientos, sino buscamos mucho la capacidad de gestión emocional, de todo esto. Entonces nos parecía que tenía que abrirse un poco a otro tipo de experiencias complementarias. Isabeleko esplikau dau zelan aurkeztu behar duten sortzaileek euren proposamenak, eta hemen berritzeguneko kide batekin lehen indau berba,
saiotxo bat bai antolatu genduan berritzegunearen bitxartez erakusteko artistei, sortzaile eragilei bebai hau dana zelan landu eta nola aurkeztu. Beharrezkoa dagulako zuen hezkuntzan erabiltzen den hizte gisa eta modua eta egitura modu horretan aurkeztia eta horretarako hizkuntza bateratu behar da eta horretan bebai saiatu ginen. Berez, berde. Ez da galderarik? Bai, oso ondo, Laia. Beno, entzuten alda, bai. Galdera ere ez da, baina, kultura eskola proiektu horrek ere, uste dut neurri handi batean erantzuten diola, bigarren hezkuntzan edo derrigorrezko bigarren hezkuntzan dagoen hutsune struktural bati, bertan badaude arte edo musikako irakasle espezializatuak, baina adibidez ikusten ziren, arte eszenikoekin lotuta, ez dago perfil bat, gure eskoletan ez dago perfil zehaztu bat, kurrikulumean ere azaltzen diren arte eszeniko eta performatibo horiek lantzeko, Eta, iruditzen zait, bagian profesional aldetik ditugun edo perfil aldetik ditugun hutsune horiek datozenak, bastakit, sistemaren egituraketa garai bateko egituraketa horretatik, horrelako proiektuek, osatu dezaketela. Bertan sartzen ez diren perfil horiek ekarriz eta bestelako esperientzia horiek normalean jasotzen ohikoak ez direnak jasotzea gure ikastetxeetan, jasoaz, eta baita ere, irakasleak iristen gera lekutara eta lanean ari den artista baten eskutik zerbait jasotzea, espezifikoa, berea, propioa, iruditzen zait, ezinbestekoa, oso ederra, eta, horrek ere erakusten dula ze hutsune ditugun hezkuntza sistemaren baitan, ze perfil gauden eta ze perfil ez gauden. Besterik gabe komentario bat agian galderarik ez. Nik galdetu nahi nuen, ea asmorik baden bigarren hezkuntzatik, derrigorrezko bigarren hezkuntzatik hori pixka bat zabaltzeko, lehen hezkuntzara adibidez, eta ez dakit ere niri bururatzen zait unibertsitatera ere goi mailako hezkuntzara ere edatzea interesgarria izan litekeela, ez dakite. Diru askoz gehiago behar da. Eta dariko baliabidea. Nik dakidanez momentuan zentratzen ari gara agintarte honetan, eta nik dakidala momentuan interesa ez dago edo ez dugu horretaz hausnartu. Bai? Interesa baino rekonturik interesa seguro bai. Esamen horiek, gidoiak edo didaktikuak, gure ikastarua bai bilatzen dugula, irakaslegoen partea tira zabalagoa izatea, baina zera milioi euro hau, bide osoan zehazten banatuta, parteko egiten dena, beste modu bat izan alda, baina nahi zaudu agintarte hori hartu, zentratzen dugulako bebai lehen esan da jarraituz, saletasunak, kuadrilan azteko sasoia eta orduan zehazten dela, politxagoan, gutxura eta modu horretan azte. Eta ikasleak nolabait autonomoak dira egin horretan, zerbait nahi badute ikastetxetikat, zerbait ikusi dutelako ikastetxean, bekabu zerbait egiteko edo ez, ikusi saio bat, dantza saio bat, puntatu behar dut bere kabuz ere joan daiteke. Dena bideagarria da, bideagarria ez da, baina izan liteke, baina ere kudeatzea ere zaila da ere bai, kudeaketa aldetik hasteko eta gero diru aldetik noski. Orduan, hasteko hasiko gara gauz batekin, zentratuta ere importantea iruditzen zait jakinik ere enbor sendo bat dela hau, aztai ondo bat, bai, eta nizu haitzak asko gustatzen zaizkit, bai iruditzen zait, bai helburu batzuk finkatu zirela, bai, eta hor daude, baina gero ere helburuien fruitua, gaztainondoak izaten du bere morkotxakin oso fruitu berezia, erortzen eta hori kostatzen da loratzen, ez?
Eta oraindik falta zaigu proiektu honetan helburu ze lortzen ari den, bai? Ikaslek ikusten ari dira horiek, esperientzia berri batzuk jasotzen ari dira, baina gero ze eragina duen ikastetxetikat hori baloratzea falta zaigu. Nahiko genuke aurten egiten den inkestakin, zerbait emaitza gehiago jakitea, eta horren arabera baliteke gero proiektu berriak sortzea, ikusten badugu ikasle asko nahi dutela jardun gerora dela, eta baina, baina momentuan honekin nahiko eta konten gaude sendotu delako, ez da? Bai, nik bi ohar, izteko, azken atalera igaro aurretik, agian egin duzu horren inguru gogoeta, baina eskaintzari begira, testu inguru soziolinguistiko jakin bateko ikastetxeek batez ere eskatzen dute? Edo ez, diozu, Donostia Aurrera Kosta... Baina populazioa bertan biltzen dalako. Ados, ez da ikastetxe, zan galdera horregatik, ez du... Ikastetxe gehiago Donostian eta horregaitxek Donostian eskaintza ondixaua, eskaintza edo eskaera ondixaua dela. Aldabaigo demografikoa da ez da... Zera, ikastetxe pribatua gehiago dira, baina ikasle kopurua ondixaua ikasle publikoetan, orduan, horre bai. Segun zeri begiratzen detzazu, zore kaso matzen da, baina... Eta gero bestetik ez, ikusten alakoak eramatea ikastetxera ere, sortzaileak eta antzerkia eta bestelakoak, bada, lehen aipatu dugun, batetik adina, esaten genuen ez, ze publikoaren adina, baina hortaz aparte, eremu batzutara juteko ere, sarbiderako baliabide ekonomikoak izan behar ditugu, ez? Orduan, nik uste hemen ere badelako, sarbide publikorako espazioak ere sortzea, edo zeinek trebatzeko, formatzeko, sorkuntzarako aukera hori ere izan dezan, eta esaten dugunean, hainbat erronka ditugula gizartean, beste bat ere bada, herritar guztiei, edo zein dela haien baldintza, kulturarako sarbidea, eta nik uste honek ere ematen diola aukera, ez? Antzerkira, zoritxarrez, ez da beti doan, ez? Eta antzerkira juteko formazioaz gain, interesaz gain, batzutan baliabide ekonomikoa behar dira, eta nik uste talako proiektuek ere, herritar guztien gana, ez? Kulturarako sarbidea ere, bermatzeko bide dira. Oso ondo, eskerrik asko, eta 3. txandakoei, egingo izuet mahaira hurbiltzeko. Ongi etorri, Erika eta Naroa. 3. txanda honetan praktika onak izango ditugu izpide, bukatzeko, isteko. Badakit praktika hon izugarri pila daudela, hor nik uste mapa egiteko beharra handia dugula hortxe daude, baina horien berri izatea eta mapa osatzea zailagoa da, beraz, ez diot mapa izena ere deitu, esan dut printza batzuk ekarri ditut ona, aipatzeko egon badauden praktika on batzuk, horien artean gero, Erikak eta Naroak haiek landurikoa aipatuko dute. Baina, ohartzen zarete ikastetxe kanpoko eragilek egineko esku hartze eta programa iraunkorrak, dauden praktika honen horien artean, gero lekuan lekuko asko daude, baina iraunkorrak diren programak izan badirela bertsolaritza ikastetxean, idazleak ikastetxean, musikariak ikastetxean, kultura eskola, loraldia eskola, Ipar Euskal Herrian alte eta kultura heziketa programa ere egon badago, orain kultura eskolaren bide antzekotik doana, eta Frantziako hezkuntza sisteman alakoek ere ohitura eta kultura handiagoa izan dutelako, horre euskarazko adarra garaturik dutena, eta euskal kulturako adarra. Orain jasotzen ari ginen ekarpenetan, kultura eskolan ez dago bertsolaritza, uste dut ez? Eta, hola gogoeta bat, airera. Bertsolaritza ikastetxean okerrezpanago, lehen hezkuntzara arte egiten den proiektu bada. DBH-en ere? Abiatu da, ados, bai. Eta DBH laur arte? Bir arte, ados. Eta duela gutxi zabaldu da?
Ez, aspaldi, bale, bai. Bueno, diot adinak eta zein adinetan ze kulturre adirazpide eta horren inguruan pentsatzeko, bai. Uste nuen, bai. Idazleak ikastetxean eta musikariak diot besteak dira DBH-eri begira, nun kokatzen diren, ez orain Olaiak aipatzen eta Maiak aipatzen ari ziren zabalkunde horri begira, programa hauek direla, baina bakoitzakoa duela ere adintarte bat. Batzuk zabaltzen dira gehiago, beste batzuk gutxiago, eta horren inguruan ere pentsatzeko. Eta gero ikasleen kulturalzaletasuna sustatzeko ekimenak daude, gehiago ere, baina eskolarteko bertsolaritzak pelketak hor daude, Urruzuno lehiaketa hor dago, ez zitzaidan burura etortzen, baina agian, dantzan badago eskolarteko zerbait, musikan badago eskolarteko zerbait, egon badago, eta ez dut ezagutzen, zan galdera, Euskadiko orkestrak? Ekarri, eta gehituko dugu. Ez, hauek ezagutzen dituen, desaten nun, baldago lehiaketa bitartez, ezakit, zine ikusentzunezkoa, badago ikastetxeko lehiaketa, berriak ere jarri du ez, kazetaritza lehiaketa hori, baina hortaz aparte daude kultura sustatzeko beste lehiaketarik, hor galdera egon daitezkelako, eta batez ere pixkat gaurko ariketa zen, hauek egon badaude, eta geure buruari, eta neuri ere diote, lehena galdera, hauen berri ematen dugu irakasleekin, irakaslegaiekin lan egiten dugunean, bai ez, hori ere formazioaren parte ere badelako dauden baliabideen berri ematea. Aurkezpen txiki honen ondoren, etor daitezela aizeko kideak, aekako kideak, eta Naroa Jauregizarrek badabil aspalditik aizen bertan, eta beste hainbat ere mutan, komunikazioan aritu dena, berdintasunearen politiketan eta kudeaketan aritu dena, baina kulturaren transmisioan ere azken urteotan proiektu oso interesgarri bat abian jarri zenutena, hain justu testuinguru soziolinguistikoa alderik alde zeharkatzen duen kultur begirada bat duena, eta hori aurkeztuko diguzu, bai? Non dagoen hori, irekiko izut. Kaixo, egunon guztioi, eskerrik asko loraldiari, gaur hemen egoteko aukera emateagatik, eta proiektu hau, berez 2018-22 bitartean garatu genuena berreskuratzeko eta berriro ere freskatzeko aukera eskaintzeagatik. Iratzek esan duen moduan, Naroa Jauregizuri Alopategi naiz, aizeaekan egiten du lan, hizkuntzalkularia naiz, eta ez nator orain artekoak bezala hezkuntza mundutik. Ni gazteekin eta ibili izan naiz, eta gaur azalduko dugun proiektu hau hor kokatzen dugu, baina ni batez ere helduekin aritzen naiz. Orduan, saiatuko naiz hortik, ikuspegi horretatik, zuei ekarpena egiten, eta, zuei batez ere, irakasle hezitzaileoi, hitz egiten eta baliagarriak izan alzaizkizuen kontu batzu, esaten, ez? Aipatu den moduan, lehenengo eta ben igual esatea, AEKak, aize aholkularitzak, badaukala proiektu bat, Eusliderrak izenekoa, batez ere, arlo hau jorratzen duena, eta urtea daramatzagu kontu honekin, eta gazte asko, ez dakit hortik mertxeta daude, ez dakit milakara heldu gaitezken, baina eundaka ez diote, gazte pasatu dira bertatik, eta ikastetxe askotan egon gara, orduan oso interesgarria da, horren aipatuko ditudanak ere horretan oinarritzen dira, eta informazio hori nahi baduzue, behar baduzue, interneten badaukazue, edo bestela, gurekin harremanetan jarri, eta kontatuko dizuegu. Hala ere gaur, berez, beste proiektu batekin nator, eta esandakoa igo volumena proiektuarekin nator. Eta igo volumena eta ondoriozko damolat ikasunitatearekin.
Igo volumena, esan dugun bezala, garai komplikatu batean egin genuen. Hau da, 18-22, eta batez ere, 20an edo ibili ginen, momenturi gorenean. Hor, justo, lehen Guruznek hitz egin du, Minas ikastetxean egin genituen azkenetako saioa, gero ere Araban Gasteizen beba ibili ginen, eta, harrapatu gintuen osasun krisi beteak. Orduan horre suposatzen duenarekin. Hortik gauza oso interesgarriak atera ziren, tresna potentea iruditzen zait, daukagula, baina, horren ostean gauzak pila bat aldatu dira, eta segurenik, hainbat eduki agian zaharkaituta geratu dira. Baina, horra atera genituen ondorioak eta hainbat jarraibide, nire ustez horrendik oso egunerakoak dira, oso gaur egun baliagarria dira, eta horren inguruan hitz egingo dizuet batez ere. Beraz, horrekin lotuta, hori, izan bezala, igo dezagun volumena, eta az gaitezen aipatu proiektuan landu ziren gako nagusiak azaltzen, eta ikusten pizkatxo bat ze ekarpen egin dezake momentu honetan, eta zertarako izan daitezken baliagarriak. Ia, esan dizudan moduan, nik ez nator hezkuntza mundutik, beraz, momentu batean ikastetxetik kaleraterako naiz, eta gero beste batzutan berriro ikastetxera bueltatuko naiz, eta holan ibiliko naiz. Orduan, segurenik teknikoki eta gauzaren bat, egual zuek esan aldi, ez da holan, bestela da. Orduan, ni batez ere ikuspegi oroko horretan, lehen esan duzuen urruntzearen horretan, nire karpena hortik egiteko asmoa daukat. Transmisioaz eta artikulazioaz ari garela, nondik abiatzen garen oso garrantzitsua da, ez? Eta hizkuntza eta batez ere, zuen ikasleak nondik datozen, eta ze bizipen dituzten, lehen aipatu dugun moduan, guretzako hori da gako garrantzitsuenetariko bat. Orduan horrekin lotuta, guk proiektu honek dan olako ez dakiten metodologia bat edo referentzia bat sortu genuen, periferia eta zentrua izan zitekena. Horre egiten genuena zen euskararen kultura zentruan jarrita eta euskara eta euskal munduaren bizipen hori zentruan jarrita hurbildu eta urruntzeko ikuspegi bat hartzen genuen. Hori apur bat ulertzeko, modu oso bizipenekin eta oso praktiko batetik, eta igual nik entzunda eta bizitakoetatik abiatuta, lurrera txetxo bat planteatu nahi dizu eta bidaitxo labur bat. Bidaitxo horretan, 3 lekutan egongo gara, bai? 3 leku horiek Euskal Herrian kokatuta daude, lehenengoa Iruña da, gero Txorierri eskualdera goaz, eta bukatzeko Bizkaiko kostalderantza, bai? Azken biak ez ditut asko zehaztu, atera gitza berondorioak, baina bizitakoa dira eta ez hainbeste. Orduan, lehenengoa bai da pizkat urrunagokoa dena, eta batzutan ere komentatu izan dudana gai honen inguruan hitz egitera edo gonbidatu nautenean. Eta hori da, ni proiektu hau Euskal Gintzaren transmisioaren aditu tituloan hasi nuen garatzen, ez? Eta hor, hainbat islari eta horri ziren, eta hor bueltaka hori bili ginen markoa edo ezartzen. Eta ni begon zen hor hitzaldi bat, interesgarria egin zitzaidana, eta interesgarria baino txispatxo bat ere piztu zidana, ez? Eta hori zen, 2018 urte inguruan, izan zen uste dut, eta protagonista Gorka Urbizu zen, bai, bere garai horretan, oraindik Berritzarra taldeko abeslaria. Eta berak aipatzen zuen, bere eguneroko bizipen zume batetik, pasarte batetik, ni uste dut distantzia, aipatutako periferia zentroaren arteko distantzia, metaforo nahiko interesgarria botatzen zuen, ez? Berak esaten zuena zen, bera, Iruñara zijoala, hizkuntza eskolara, eta segun eta hizkuntza eskolara ze kaletik sartzen zen, momentu batean jendeak begiratzen ziola, eta noizean igual zehozer esaten ziotela, baina hortik
alboko kaletik zijoanean, jendeak eziola begiratzen eta guztiz anonimoa eta ikusi ezina zela. Bai, orduan, horrekin lotuta ere, berak aipatzen zuen, eskolan bertan, ikaskide batek ere esan ziola, joan zitzaiola artikulo batekin, egunkarikoa eta sazionala. Badirudi apur bat famatua bazarela, bai? Orduan, ez? Zelako ze hurbil gauden, ez? Elkarikutzen dugu, alboan jesartzen gara, bai? Baina aldi berean igual ze urrun, ez? Eta hori nik uste dut oso esanguratsua dela eta oso kontuan hartzekoa, bai? Ikusgarritasuna eta ez dakit lehen autoridadearen inguruan hitz egin da, ez? Baina ikusgarritasuna eta kontuan hartze hori, bai? Orduan, bueno, nik uste dut elementu interesgarria. Gatoz pizka da hurbilago, ez? Eta hurbilago da, esan dizuet hori, hizkuntza aholkularia naizela, momentu honetan badaukagu proiektu bat polita, beste mundu baten, bai, zahar egoitza baten, zerotik abiatzen direnak edo, bueno, pues gauzatxoren bat ari dira egiten, baina, bueno, horren hasi dira, proiektutxo bat egiten, eta baditugu, badaukagu talde motor bat. Talde motorrean 3 emakume daude, zaintzarlokoak, bai, hor bertako langilea direnak, eta hasieran lehenengo bilera egin genuenean, eurek 3 plantatu ziaten. Nahi bauz euskeraz egin, baina guk erderaz egingo izu, ez dakigu euskeraz. Bueno, pues bere garaian ikasitakoak ziren, baina hizkuntza galdu zutenak, bai, euren ustez. Bueno, denbora pasatu da, 5 bilera egin ditugu, ja 5. Ja dagoneko bilera oso euskeraz, eta gainan mesua bebai, telefonoa bebai, eurek konektatu berriro harreman egin dute, bai, erdoildu eta galduta zeukaten hori, referentzia hoiekin, eta, bueno, behin hasita, hasi gara, ez, eurek ere martxan jarri dira eta badoaz. Eta hor zergatik, bueno, pues motivazioa daukatelako, ezagutza daukatelako eta hor gaudelako. Ordan, bueno, baina hori zen kontatu nahi nizuena polita den arren, ez? Pasartetxo bat ere. Euskararen egun antolatu bar genuen, abenduaren 3, eta esan genuen, benga, baziko gara, zer egingo dugu, ideia jasa. Eta batek bota zuen, bazegatik ez dugu jartzen egun osoa musika euskera, zeure daukate ari bat. Eta batean hori, gaztenak, 30 urte ingurukoak, esan zuen. Baina nola egun oso euskeraz, baina badago musika egun oso euskeraz jartzeko? Zegoen, pizkat arduratuta, zer jarriko dugu hor buklean abesti bera bueltaka? Eta berekin zeuden beste biek, esan zieten, bueno, lasai, zelan nabari den, umerik ez daukazula. Seguri eskolatik egartzen digute musika, eta beste ez dakizen gauza dago, eta lasai badagoela, eta bale. Bueno, pues ikusten duzuenez, nondik egiten dira referentziak, eta esan dugu, euskera taldean daude, jarrera ona, gero eta motivazio altuagoa, baina, nola, euskarazko musika egun osoan? Pues bueno, ikusten duzuenez, hori. Eta azkena da, pizkatxo bat hori, beste ja, joan den hilan gertatutakoa, Kostaldeko herri horretan. Eta Kostaldeko herriare beste enpresa bat, ja, ez zarregoitza bat, enpresa bestelako fabrika bat. Eta horre ere, ikusi genituen 2 euskaltzale. Ez dago, venga, 50 urte inguruko, guazen lortzen dugun animatzea, eta eurekin batera zerbait egitea. Eta hitz egiten hasi ginen, bota genien gure asuntoa, hizkuntzaren balioa, hizkuntzen kudeaketa, langileen asebetetzea, asunto guztia. Eta batean moztu ziaten, eta ziaten. Bueno, vale, oso ondo, baina egingo dugu gubio bakarrik. Eta, bueno, zuzendaritza, ez dakizer, eta zuzendaritza, ez dauka kontrako jarrerarik, familia euskalduna izan, bueno, orain ez dakit non bizi dira, baina, bueno, familia euskaldunetik datoz, erdalduna dira, eta gu ikusezina gara. Orduan, gauza bada, ez jartzearen oztopo zehatzik, baina ez digute inolare lagunduko. Zez gaituzte ikusten, eta gainera, pues si todos nos entendemos en castellano, pues pa qué vamos a hacer en euskera. Bai, orduan, horrek berriro ere, 2018 eraman ninduen Iruñara, bai, ez? Bale, bada, herri horrek justo euskerazko izena dauka bakarrik, baina herri horretan, fabrika horretan la munduan, euskaldunak ez dira existitzen, ez dira ikusten, ikusezina dira. Eta kriston hausnarketa barik, osea, baizik eta horretatik, ez? Orduan, bueno, pues nik uste zer pentsa ematen duela, eta
ikusten dugunez, ez dugu hitz egiten distantzia fizikoaz bakarrik. Jende pilo bat bizi gara hemen, dano bata bestearen alboan. Ari garena hitz egiten da, distantzia simbolikoaz, emozionala, sozialaz, eta beste bat kontuez. Horrekin lagungarria irutu zitzaigun, esan dugu, bueno, gu ekintzailetzatik gatoz, eragitetik, baina, bueno, hor badaukagu bebai, hausnarketarako ere tarteak hartzen ditugu. Eta hemen daukaguna da, periferia horren definizioa egiteko, Oiana Bartrak ekarri zigun proposamentxo bat. Eta Etien Balibar, ez dauket nik ondo hauskatu duan, soziologoak egiten duena, bai? Periferia eta zentruaren arteko definizio hori egiteko edo referentzia hori jasotzeko. Hau da, berak kokatzen duena da garapenarekin, bai, garapen sozialarekin. Eta guk egin duguna da kultura eta hizkuntza garapenera eramatearena referentzia hau. Hau da, kanpoko partean gabezia eta krisia dago, bai, gero eta kanporago, gero eta gabezia gehiago. Hau da, presentzia, baliabideak, estatusa, ezerosotasuna, gatazka, dakarrena, bai, eta gero eta zentrurago kontrakoa. Izan daiteke, zentrua arnazguneak edo hartu ditzakegu, eta periferia, bai, baliabidea gutxitzen doaz, estatusa eskasten doa, eta itoguneak. Baldintza ezberdinak eta arrazoi ezberdinak egon daitezke, baina momentu honetan, seguru nago, ez dakit, bueno, ez dut esango zehola, ez dakit, gero galkistuan kasartze da, baina bai, Euskaldunon gehiengoa, ez esaten dena hirietan bizi garela, eta egoera honetan, eta testu inguru honetan bizi gara. Suposatzen duenarekin. Bale, orduan, hausnarketarako, eta gero nahi baduzue bota, eta ekarpenak oso ondartuko ditut. Bai, orduan, zer ekartzen du? Behin kanpoan egonda bukatu da? Bueno, gainera periferia ez da kanpoa. Periferia da kanpoa alderantza doana. Bai, ez da ikusten ez duena, ez dakiena existitzen denik. Bai, periferia da, hor dagoena. Bai, eta gero baldintzen arabera aurrera doatzera doa. Zer ekar dezake? Periferiak ekar dezake? Alde batetik, urruntzea eta apaltzea eta ez dakiz zer, edo ekar dezake kontrakoa. Ekar dezakena da bebai, gatazka, ekar dezake mugitzea, ekar dezake gehiago ezagutu nahi izatea, eta ekar dezake barrurantza egitea edo zentro berriak sortzea. Bale? Orduan, bueno, hori da pizkatxo bat guk ikusten dugun eta uste duguna hor kokatzen dela. Gazteak eta aurrak nola heldu dira euskerara? Bai? A ber, nire ikuspegi igual da oso hemen ingurukoa, bale? Osa, batez ere Bilbo handian kokatu genuen hausnarketa. Baina, bueno, nik uste ere zabaltzeko ere gauza batzu kontuan hartu daitezkela herririk euskaldunenetan ere. Orduan, bueno, ikusiko dugu, bai. Hemen egin genuen olako infografiatxo bat, eta hor planteatzen genuena zen, nola heltzen diren esan duguna, 15-19 urte bitarteko gazteetan zentratu ginen, bale? Ez gaude hitz egiten aurretaz, naiz eta orain momentu baten joango garen aurrengana be bai. Nola heltzen diren euskera? Segun, bai, segun ze herritan bizi diren, segun eta ze familitan, segun eta sozializaziorako zelako bideak erabili diren, baina badaude datu batzu, eta bintzat, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, gazteen gehiengoak ez dute euskera etxean jaso, bai, ikastetxean euskaldundu dira. Hemen datu badaukat ez dut botako, baina, bueno, baina berez, ja hori, ikastetxetan euskaldundu diren horiek gehiago omen dira etxean euskera jaso dutenak baino. Gainera, ikastetxean ereduan matrikulatu diren horiek ez da izaten ere bere garaian bezala, hausnarketa bat egiten delako, gurasoek hausnarketa sakon bat egin dutelako, militantziagatik, kakotxartean normaltasun bezala ikusi delako eginda. Bai, horrek dakarren guztiarekin. Bai, hausnarketa sakonik ez da egiten eta familiek ere, bueno, pues vale, pues euskeraz da eta aurrera. Bai, orduan, hori da pizkatxo bat daukagun egoera. Eta egoera horretatik, guk ikusten duguna da, gazteek, ertzetik eta urrinetzik begiratzen diotela arrotza zaien unibertso bati. Edo hasieran hain arrotza zaiena, baina gero eta urrunago zaiena. Bale? Orduan hori da pizkatxo bat guk egiten dugun irakurketa. Hori hemen jasota dago, bai?
hasiera baten, hemen gaina ikusi dugun, ez? Oiana, ez? Baso handi eta zabal batean, batez ere gero eta handia eta zabalagoa dena, noitzen da, teknologia berriekin sortutako iraultzaren ondorioz, zenbat estimulo dagoen ikusita, euskara dago. Bai, eta euskararen bizimundua dago. Hori da, lehen hitz egin duzu, euskara kultura, gu bizimundua moduan identifikatu dugu, ezta? Eta, bueno, ikusten duguna da, guzti horretan, kakotxartean lehiatu behar duela. Euskarak eta bere leku hartu behar duela besteekin batera. Bai, orduan, euskara bizi berritzeko egindako alegin handi horri esker eta alegin sozial eta militante eta jendearen esfortzu guzti horrekin, bai lortu da leku bat egitea. Bai? Eta gutxi gora bera adibidez, umeen kasuan, sozialki, onartua dago, lehentasunezko kontu bat dela euskara umei transmititzea. Bai? Eta horretarako badaude egiturak, eta esango irakasleak zarete, ez nahikoa, bai, noski ez nahikoa, baina badago minimo bat, bai. Orduan, hor familiak paper bat jokatzen du, guraso erdaldunek, hemen inguruko guraso erdaldunak paiasoak ikustera doaz euskeraz, euskarazko esan duguna musika kontsumitzen dute pizkatxo bat, baina behintzat etxean, saiakera hori egiten dute umeekin, bai. Baina gero, denbora aurrera joan ala, hori desagertzen doa. Ikastetxean bebai, saiakera hori egiten da, baina karo, gero eta maila altuagoa izan, orduan eta, bai, bizipenekin lotutako elementua kulturtransmisioarekin eta horriakoetekin desagertzen doaz, eta hezkuntza gero eta, ez dakizela nahi izan, formalagoragoaz, bai, euskara hizkuntza moduan irakastera, bai, eta kasu horretan ere, zandakoa da, bai udal eskaintza, produzioa eta hori. Azkenean, momentu bat heltzen da, helduen mundura saltzeragoa zenean, gazte hori ezartzen direnean, desagertzen doa zela ikusi ditugun gezitxo horiek, bai? Eta geratzen dena da, ikastetxea, lehen aipatu dugunetik, baina ze bat atera, gainditu ikasgaia, ez dakizer, horruntza doa. Eta bestetik, eurena den beste gune bat ondino geratzen zaie. Eta hori da, jaiena. Bai, guk behintzat ikusi duguna gaztekin landuta. Bado, zonalde erdaldunetako gazteak, euskeraik ez duten erabiltzen, baina eurentzako normala dena, jaietako proak euskeraz izatea. Eta ez dira tonto jartzen, euskeraz direlako. Bai, normala da, eta euskeraz egingo dugu. Edo berbena, edo romeria batean, berbena baten bradoaz, eta euskeraz dira bestiak, eta besten dituzte. Eremu horretan ondino mantentzen da. Eta bestetik dago, bueno, pues, gaztek beraiek sortzen dituzten, eta hori ja zentroagoan kokatzen diren gazte horiek, gazte mugimendutik eta bideratzen diren bestelako dinamikak eta bestelako kontuak. Baina ja dagoeneko hausnarketa batetik datorrena. Orduan, bai, osari noa, ez? Eta gainera bukatzen. Ez denbora hori da. Bai. Bale, orduan. Bai, bukatzen. Bale, orduan, zandako honekin, ez? Non identifikatzen dugu dagoela punto hori, gazteak urruntzen diren punto hori, eta zei arrazoi daude. Guk 5 arrazoi identifikatu ditugu. Bat, eta aipatu dira orain arte, komunikatzeko gaitasun apala dutela. Bai, eta orduan, karo, ez badauzkazu baliabiderik, ulertzeko bai, baina sortzeko eta artikulatzeko, txarto pasatzen duzu. Beste hizkuntzekin guri ere gainotzeko gertatuan zaiguna. Baina, bueno, kultur edukiak igortzeko sare ahulak daude, mugatuak, lehen aipatu ditugunak, bai, desagertzen dira, ez dakigu nola heldu euskararen mundura. Euskara gutxiagotuta dago, eta adibidez, dinot, gaur justo, ez du esan gaur, baina, bueno, Nico Williamsek, jo euskara 0, jajaja, esaten duenean, ez, osea, zuek egindako urteetako lana, pues, larregi ez du laguntzen horretan. Bai, orduan, hori argo izan behar dugu, lehen hitz egin duguna, jafa, no seke, hemen dagoena, berdin, ez dakizer, la munduan berdin, orduan, pues, hori da realitatea eta horretan bizi dira gazte hauek, bale?
Bai, eta gero. Ez, eta bueno, horrekin ere, hori, euskarazko bizimunduaren inguruko diskurtsoak. Pues, alde batetik, zelako diskurtso karikaturizatuak botatzen diren, eta bueno, bakoitzak atera ditzala bere ondorioak, eta batez ere, momentu honetan igual nagusi den, komunikabidetik euskararen inguruan zelan hitz egiten duten, eta bestetik ere, euskalgintzatik ere nola hitz egiten diegun gaztei. Orduan, horrek izugarrizko estresa sortzen du, eta estresak sortzen duena da, zentrutik, gero eta gehiago urruntzea eta gero eta kanporago kokatzea. Orduan, zer egin dezakezu? Orain egon hitz egiten etengabe, guretzako nola ezagutu ikasi ala erabili, eta hori da. Hau da, testuinguru zehatz batean artikulatu behar dugu kultura eta euskera. Oso ondo dago noizean behin botatzearena hainbat propaganda egitea edo arreta deitzeko mezu batzu zabaltzea. Baina honek laguntzen du, dinot, hemen dago ari hau ezagutuko duzue, euskara oso ondo dago misteriotsu izatea, zaharra izatea, munduko zaharren ez dakigula noizkoa izatea eta hori guztia. Baina, bueno, honek balio du, guk ere ariketa hau egin dugu olentzeroarena. Honek egiten du hau, urteko momentu zehatz baterako baliagarria da, lotura emozionala dauka, hor gauzak badaude, baina honek eguneroko bizitzarako ez du ematen gehiago, bai, ematen ez izaragon, asteburu ezin da Santo Tomas izan. Orduan, bai, badago lotura, badago gogoa, badaude gaztetako referenteak, abesti bat eskatzen diozunean, ez dakit, pirritz eta porrotzena esatea, batxillergoan daudenean, zeo zer geratu zaigu apur bat hori irangita, ezta? Eta esan dakoa, baliagarria izan behar dela euskera eta kultura. Hausnartzeko, unkitzeko, sentitzeko, asmatzeko. Ja, benetan bukatzen nuala. Orduan, lehen aipatu dena da, nik uste duzu interesgarria, momentu honetan kultura artikulazioa nondik egiten den, bai, eta nola, hau da, kultura bilatu egiten da, jaso egiten da, ez da lehen bezala gurea linealagoa zena. Osea, modu dinamiko baten planteatu behar da eta bizipena sortu behar badira, aukera eman behar da, ez da bakarrik transmititzen dizut hau. Baizik eta, zu hau daukazu, sartu, ikusi, zer interesatzen zaizun, eta bizi eta berkokatu edo hori. Kasu honetan ere, lehen Eusliderrak aipatu ditut, eta berrio Pirritz eta Porrotz alderantziz jarrita, ez dakit zen den pentsatu sentituekin, guk planteatzen duguna da, eta horren niztu gaur ere hitz egin duguna, ekin, beharra ikusi, interesa sortu, eta gero pentsatzeko bebai baliabideak eman, baina lehenengo ekin behar da, eta horretarako fokoak jarri behar dira, erakutsi behar da, eta bide hori egin behar da. Eta azkena, ekarri ditugun 9 puntu edo hauek. Motxila arindu behar zaie gazteei, hau da, ez epaitu, haiek egin behar dute bidea, eta orduan, nire ez dakize gustatzen zait, baina berari eurei igual beste gauza bat. Egin behar dena da, lehen aipatu dena, bide lagun izan, ez? Ikuspegi funtzionala eman, euskera normala eta unibertsala da, gaur eta orain, baliagarritasuna eta kontzientzia, ez da antzerki bat, Santo Tomas bezala, ez? Batzutan ondo, baina performance bat, ez? Da, tresna bat, eta orduan, dinot, bizitza da. Ikastetxa ez da reserva bat, eta batzutan tokatzen zaizu, ez? Eta askotan esan dugu, zuek ezarete, beharrezkoak zarete, baina zuek bakarrik ezin duzue, baina gertatzen dena da familia eta ikasle askorentzat eta gazte askorentzat euskerarekin dagoen lotura bakarra zaretela. Orduan, hortik abiatuta nola egin beste saltoa, eta nola joan kalera eta nola joan bizitzara. Orduan, zelako arduran, Gero, entzun, kontsultarako, elkarrizketarako espazioa sortu, errespetu zaritu, talde dinamikak kontuan hartu, eta berriro ere lan aipatu duzuena. Kultur transmisore izaera barneratu eta koherentziaz jokatu, ze hori oso importante da. Eta jazta, eta bukatu dugu, berriro ere hauet berritxarraken referentzia hartuta, ez, eta ikusita, ez, kulturak balio badu, unkitzeko, negar egiteko, posteko, komunitatea egiteko eta parte sentitzeko. Orduan beste barik, hori da, eskerrik asko.
Bai, oraintxe Loraldia eskolako Erika Uranga Basterraren txanda, ikasketaz historia, arkeologia eta baso eskolakan pedagogian aritu zara, eta literatura Loraldia eskolako koordinatzaile eta hezitzaile zabiltza, eta kontatuko diguzu zer egiten duzu hortxe. Bueno, marroi txikitsua tokatu jatena, azkenekoa izatea, badakiten nekatuta gauzela, informazio pila bat dekogula ja gure buruan, eta altzatzeko beharra ere, saiatuko naz labur egiten. Ni izaeraz pentsatzen dut nahiko baikorra nazela, eta bai gustauko jaten pixkat ideia baikor bat, edo mezu baikor bat bialtzea. Egia da, askotan eskolan gabizenean, eta zuek irakasle izen da, nire naz irakasle, eskolan gabizenean sentsazioa da euskararen ikuspuntutik eta gure kulturaren ikuspuntutik nahiko motel gabiltzala edo nahiko egoera kezkagarria izan daitekela. Baina, uste dut, hemen agertu izan diren bai formazio, bai orain aroak aipatu duen bere praktika honarekin, eta guk ere gure burua Loraldia eskola praktika honen atalean sartuta, badaudela bideak gauza ederrak egiteko, hemen basaudete, suposatzen dut, horren kontziente basadetela eta gogotzu ere basaudetela, eta beraz, nik mezu horrekin, mezu hori azpimarratu nahiko nuke. Egoera, ez da orain urte batzutakoa, eta badirudi, agian oraindik ere pizkat txartu hau ipini leikela, baina, badauz gauzak, badaude baliabideak, badauz formazioak, badeko gogoa, danok izan gaitezke eragile, izan gaitezen eragile. Eta, gu Loraldia eskola moduan, 2016an, testuinguru lan oso laburran, 2016an sortu ginen, Loraldia elkartearen barnean, orduan, Loraldiak berak ja bertan festival bat egiten zuen, Euskal Kultura Gaur izenburupean, Udaberrian, Bilbon, eta helburu nagusia zen, Euskal Kultura, gure kultura erdigunean jartzea. Festival horretara hurbiltzen zen perfila, gaur egundan perfil berdina da, jende heldua da, eta salbuespen gisa familia batzuk. Eta orduen Loraldiak berak ikusi zuen hor gabezi bat eta behar bat, aurre eta gazteengana heltzeko, gure kulturaren transmisio hori gazte eta aurretara heltzeko. Eta testuinguru horretan sortzen da Loraldia eskola, helburu horrekin, Euskal Kultura transmisioa helburu. Sortu ginen momentuan, bagen euskan ezaugarri batzuk edo irizpide batzuk, bagenekien argi zer egin nahi genuen, baina egie da, eta aitortu beharra dekot, ikasleek urteetan zehar gure lekuan ipini eskuela, eta joan garela astiro urteetan zehar gure ezaugarri eta irizpide horiek fintzen. Argi geneukana bai euskaraz eta euskaratik, hori bai, euskaratik diot, askotan ikuste dut zelako euskaraz bai, baina gero erreferentziak euskaraz ez, eta orden euskaratik da, euskaratik, dekogu zen erreferentzia guztiak euskarazkoak izatea. Beste alde batetik, gure begira da, zaindua izatea, eta hor esaten dut apurtxo bat hor kokatu egin dozkuela, ze askotan pentsatzen dugu oso irekia garela, eta begira da oso zaindu batekin goazela ikasleen gana, eta estereotipos beteta gauz, aurreritziz beteta, eta gabeziz beteta. Eta hori onartu egin behar da, kokatu, ikasi, eta begirada horiek fintzen joan. Eta bai hortze, pasadan urtean, beste kide batzukin, ezitzaile batzukin egindako hausnarketagaz, bai argi geneukan, gure begirada feminista izango zela, inklusiboa, ez dakit hitz hori, hor zalantzan dekot, baina, bai anistasun guztia kontutan hartuko dauena, eta jasangarria, gure inguruan dekogun natura, gure herrietan dekogun natur espazio guztiekin, eta horregaz egin aldo guzen material, baliabide, atretxo, guzti hori, bermatuta, bai. Euskal kultura gaurkotua, beti ere gure oinarrie aiztuarik, eta nondi gatozen
argi eukinde. Dinamikoa, eta uste dut hau dela giltze, eta uste dute bai igoakoak, bai amaiak, bai anek, uste dut danok aipatu egin dugula, esperientzia bat izan behar dela, gorputz guztitik pasatu behar den esperientzia bat, eraginkorra izango bada. Bestela uste dut ez dela eraginkorra. Eta hori irakasleak bebai suposatzen doia testeatuta badeko zuela. Eta beste alde batetik, sormena, saiatzea, sormena, bere abaniko guztian, sormena, bultzatzea, arte adierazpideen bitartez. 7 proiektu dekoguz gaur egun martxan, haurrezkuntzatik eta batxillerrean planteatzen dugu zen proiektuek die. Eta, euren artean ezaugarri desberdinak badeuki ez be, aman komuneko gauzak ere badauz. Eta aman komunezkoak die danak hezkuntza arautuan, hau da, bai uste duguna da, egia da, askotan aipatzen dugula hezkuntza ez formala, baina, egia da bebai, hezkuntza ez formalera hurbiltzeko aukera ez dekien aurpi eta gazte pila bat ere badauzela. Eta orduen nolabait, eskola horretan gauz, bentsat bermatzen dugu ikasle guztiek badekila aukera jasotzeko eta kultur transmisio hori bere banatzeko. Hori metodologia esan duguna, parte hartzailea, eta bidirekzionala esaten dugunean da, beti pentsatzen dugulako gu goiesela, gu transmititzen dugu, eta hori jasotzen dabe. Eta gu konturatu garena da, gu transmititzen dugu, baina eurek, bebai, transmititzen dozku ez, ideia pila bat, eta beste kultura adierazpide pila bat, beraz, metodologia aktiboarekin, arte adierazpideekin beti harremanetan, zehar saiatzen garena da, beti ere proiektu guztiak zehar lerrotasun bat lortzie, eta hori urteetan zehar joan gara lortzen, askotan joaten ginen gu parapeto moduen, sartzen ginen eskolara, gure proiektua egin, eta irten, eta askotan, zuzara aurrez aurre ikaslearekin zauzena, eta ez deko igual harremanik gainontzeko eskola komunitate horrekin, ez? Eta, saiatu ikusi dugu bebai oso garrantzitsua dela eskola komunitate osoa parte bihurtzea. Bai arduradun dauen irakasle hori, baita beste irakasle batzuk, beste irakasgai batzutakoak harremana lotu aldabezenak euren irakasgaietan, baita zuzendaritzarekin, ikasketa buruekin, eta baita familiekin bebai. Eta askotan emondan kasua bebai herriarekin. Hemen dago gaur herria bertan involukratu zen eskola bateko guraso, irakasle bai izan dakoa, eta benetan ikusten dozunean hau badeko emaitza bat, eta ikasleak posik dauz, zerbait egin dabe, hau beti gogoratuko dute, da guzti horiek parte hartzen da bena, eta parte direnean, eta hori oso garrantzitsua eristen dotzegu. Eta gero guztiak dekie bukaera bat, esan daigun, oholtzaratze bat, ez beti oholtzaratze ikuskizun moduan, baita erakusketa moduan, baina beti deko emaitza bat herriko kulturespazio batean. Aurkeztu egiten da proiektu horren emaitza, edo lora, bai? Proiektuak, oso labur, txipia da aurrezkuntzari bideratutakoa, arte plastikoak lantzen dire bertan, 4 artista plastiko ikasten dabez, eta gero arte plastiko horrekin esperimentatzen dabe. Kasu adibidez, ilustrazioarekin adibidez, aurten Irati Eguren ilustratzaileagaz egin dugu lan, eurek Irati Egurenen biografia lana ikusi egiten dabe, ikutu egiten dabe, entzun egiten dabe, eta gero beraiek ilustrazioa sortu egiten dute, ez? Eta gero egiten dabezen arte plastiko guztiekin, erakusketatxo bat egiten da herriko kultura espazioan. Hori atzeari bideratuta, loreko lore, batez ere LH-ko lehenengo zikloko ikaslei begirako proiektu bat da, eta batez ere kultura artekotasuna lantzeko. Zuk aipatzen duzun periferia edo eskola horietan, migrante kopuru handia dagoen eskola horietan, gure kulturaren transmisioa egiten dugun momentu berdinean, beraien kultur transmisioa
egiten dozkue, eta, bueno, gero hortik, hor sortzen den harreman horretatik, hor familiak ere sartzen duguz, proiektu horretan, familiak etortzen dira eskolara eta parte hartzen dabe tailer batzutan, aurrek egiten dituzten tailer berdinak egiten dabez, eta hortik urtetzen diren ideia, emozio eta hausnarketa desberdinekin, mural bat egiten dabe eskola bueltan, bai? Airean, LH bigarren zikloko ikaslentzako bideratutako proiektu bat da, helburua da 80. hamarkadatik aurrerako gaur egunera arteko musikagintza, euskal musikagintza transmititzea, baina transmisio hori irrati formatu baten egiten dugu, da, zuzeneko irrati bat. Goaz musika ipintzen, eta hor sortzen diren ideiak, iritziak jasotzen duguz, eta gero, bukaerako lana edo izango litzake, podcast antzeko bat edo, egin izan dugunean podcast, eta gero koreografia bat ere, irten da bukaera moduan edo. 7 kantu, bai LH eta DBH-eri begira bai, euskal kantagintza da bertan oinarria, eta bueno, euskal kantagintzaren hasierakotik eta gaur egunera arteko zelan garatu dan, edo bueno, zelako bilakera izan dauen kontatzen dugu bertan, eta gero eurek, bueno, ja sortzen dire sormen prozesu baten. Kasu honetan, 7 kantun, eta gero aipatuko den lore jokoak bebai, lore jokoak pastoral bada, Siberuako pastoral bat ikusten dabe zer dan, eta gero eurek pastoral bat egiten dabe, ezta? Bi hauetan, gidoi baten beharra dago, beraz beti herrikoa bada, edo hurbileko bertsolari batekin, edo gidoilari bat bilatzen dugu, gidoi bat egiteko, eta gero aurreta gazteak gidoi horrekin lan egiten dute, bai ikuskizun bat kantuak adilkatuko dituen ikuskizun bat sortzeko, edo pastoral bat sortzeko. Bi proiektu hauetan, ikaslek sortzen dabez, beraien nahietatik abiatuta talde desberdinak. Hau da, batzuk antzeslak izango dire, beste batzuk dantzariak, beste batzuk kantariak, beste batzuk estenografiakoak, zuzendariak, ikusentzunezkoak, hau da, grabatu egingo dituztenak proiektuak. Beraz, bietan, bueno, eta guztietan, baina bereziki bi hauetan, beraien nahietatik abiatuta aukeratzen dute zelan egingo daben sormen prozesu horretan, bai? Gero, kamera sartu ere badekogu, DBH eta batxillerrekoei begira, kamera sartu proiektua, bueno, euskal kulturako ikusentzunezkoen inguruko pilula batzuk ematen dira, eurek irudi edo iruditegi bat jasotzen dute, eta horretatik euskal kulturako gai bat aukeratu, eta eurek sortu behar dute ikusentzunezko labur bat, bai? Eta gero hori ere aurkeztu egiten da normalean institutoan, edo herriak baldin badeko kulturespazioan. Guztiek dekie prozedura eman komun bat, hau da, badekogu aurkezpen egun bat erabiltzen dugu aurkezteko, bai gure burua, bai proiektua eta bai euren burua. Badago beste fase bat, erdia gutxi gora bera, laburtxoagoa, transmisioari lotutakoa, baina transmisioak eduki moduan partekatzen duguz 10-15 minutu inguru. Ordu bateko saioan, 10-15 minutu inguru, eta paraleloki hori egiten goazen bitartean goaz, beraien norbanakoak, ikasleak norbanako beraien burua eta kolektiboa taldea bera ezagutzeko dinamikak egiten. Eta behin fase hori bukatuta, ja, gidoia dekogunean, edo ideia ja garatuta dekogunean, hasten da sormen prozesua. Eta sormen prozesuan, 7 kantu edo lore jokoen kasuan, egon gaitezke 4 edo 5 hilabete. Eta gero ja, heltzen da bukaera, oholtzaratzearekin edo aurkezpenarekin. Bai? Badaukagu proiektu bat, oraindik martxan jarri ez dana, gogotsu gauzela, ia martxan jartzen dan, loreak taierretan izenekoa, zergaitik? Bueno, ikusten dugu azken aldian DBH-en lan egitearen zailtasunak. HH-en lan egiten dugu, LH-en lan egiten dugu, eta DBH-en lan egiten dugu. Eta ikusten dugu egoera, eta badoa LH-erantz ere, suparatzen dozuek ere somatu dozuela, klasean egoteko egon ezintxua. Normala dana bebai, gu bebai hemen bagauz 4 ordu, beharra dekogu altzetako, mobitzeko, beste leku batera joateko, eta hori nabarmena da DBH-eko ikasletan batez ere, eta ni personalki bebai uste digitalizazioaren eragina hor,
hori, oso mezu bizkorretara ohituta daude, kolore askotara, estimulo arinetara, eta guk normalan ez diogu hori eskaintzen. Orduen, Loreak tailerretan planteatzen dauena da, eta beste proiektuetan ere saiatzen gara egiten, baina da, gelatik irtetzea. Gelatik irtetzea, eta beste espazio batzuk eskaintzea. Harreman zuzenak izatea, sortzaileekin, euren tailerretan badibidez, Durangon gauzela eta Durangon badau margolari bat. Margolari horrek bere tailerra deko, orduan ikasle talde hori joatea, margolariaren tailerrera, eta margolariarekin harremana izatea, margolari horrek azaltzea bere tailerra zelan funtzionatzen duen, zelan lan egiten duen, hor harreman bat egotea, eta sortzen den harreman horretatik beraiek ideia ekintzaile bat sortzea. Zer egingo luketen, ez? Ez bakarrik sortzaile batekin, harremana izango lukete, hainbat sortzailerekin, eta harreman horietatik, sortzen diren ideietatik, beraiek ideia bat garatzea. Bai, azpimarratuko neuke, arduradunen rolen garrantzia, lehen aipatu duguna, Loraldia eskola ikusi dugunean benetan eraginkorra, ze batzutan eraginkorra izan da eta beste batzutan ez, eta benetan eraginkorra izan da ikasle horien eskola komunitate osoa inplikatu danean. Osoa. Irakaslea, hor bertan dauen irakaslea, gogoa jarri dutzenean, inplikatu dauzenean beste irakasle batzuk, musikako irakaslea, historiakoa, matematikakoa, behitu atretxoa egin behar dugu, mate, neurriak, ikasi. Eta eskola bera baliabideak eskaini dituenean, ez deusenean oztopoak ipini baliabideak eskaintzeko, espazio desberdinak, materiala, ordutegiaren aldaketak, eta baita familiak. Familiak ere balioan jartzen da benean proiektu hori. Eta bukatzeko, danok aipatu duguna, eta uste dutena giltza hori dala. Gure kulturaren transmisioa, pentsatzen dut, biziperezko esperientzia baten bitartez egin beharra da gala. Holan atrilean eta orain egiten gabizen moduan. Ez. Hori da. Uste dut. Hori da. Ez bizitzeko guk zer den. Bai, hori da. Ze behitu kontrolatu naz, Amaiak adibidez, Amaia azaldu dau, ez? Gu LH-ko Amaia edo Olaia. Olaia. Amaia, bueno, igual da. Igoako batek. Aipatu dau, ez? LH-ko irakaslei zer egiten dugu, ez? Eta danak da, mugimenduan, edo eskolatik kanpo, beste espazio baten, beti kanpora, gela beratik kanpora, eta beti mugimenduzko eta dinamikasko gauzak egiten. Baina gero gu, eskolara goaz, eta ikaslei ez dutze gu horrela gauzak horrela planteatzen. Eta hori da inbar dugu. Listo, horrekin? Listo. Bai, eskerrik asko Erika Naroa, gero agian galderetarako tartetxo bat egongo da, ala ez, mugitzeko beharra izango dugu eta galderak etorriko da beste plaza batzutan. Eta saioa izteko etorkizunera begira jarriko gara, bai, eta horretarako bai, Josune Zabala, Euskara eta Hizkuntzen Irakaskuntzarako Institutuko zuzendaria, emango dio pixkate azken hitzartzea, guia aulkietan disiplinatuta gauden hontan, gerora altxatzeko errebeldia hori ere izateko momenturako, eskerrik asko Josune. Bueno, zui eskerrak, ni hemen azken putz. Nekeak, ez? Bai, bueno, egia esan oso interesgarria gertatu zait gaurko saioa, asko ikasi dut, asko berpentsatzeko aukera eman dite saioak bere osotasunean, eta zuen ekarpen guztiak, eta bueno, Iratxe, nigana hurbildu zanean eta proposamena egin zidanean bereziki proiektu bati begira, edo bueno, Euskararen eta Hizkuntzen Ikaskuntzaren Institututik zein ekarpen egiten nahi zerate momentu honetan kultura eta euskal kulturaren gainean, eta bueno, galdera horretatik nik bereziki proiektuari baino gehiago momentu honetan institututik gai honen gainean egiten ari ginen galderen edo gogoetaren berri emanion. Eta toki horretatik nerea ekarpen, bueno, eskuz-esku ikutzen den ekarpen hori baino gehiago izango da azken 5 hilabete hauetan
bai legeari lotutako irakurketak, dekretu desberdinei lotutako irakurketak, edo baita ere azken urtetan euskara zerbitzutik indian hainbat eta hainbat ekimenetatik, nire lankideek, bai iraleko lankideek, bai Euskal Girotze Barrentegitako lankideek, euskara zerbitzuak bere osotasunean, eta baita ere berritzegunetako hizkuntza normalizazio teknikariek ere nigana jo dutenean, eta ni beraien gana jo dedanean, gai honen inguruan emandako gogoetak pixka bat plazaratuko ditut. Bai, horri buruz hitzengo, saietuko naiz arin eta labur izaten, eta denbora errespetatzen, eta ezertan asterako bereziki azpimarra egin nahiko nuke institututik etorri banaizona, bereziki garrantzitsua banainuna emezua da ez dela bakarrik euskara eta euskal kultura hezkuntzan transmititzea, euskara eta euskal kulturaren gainean zaletasuna daukagunon gogo bat, edo herri bezala, edo komunitate bezala daukagun gogo bat. Legeak berak esaten digu, Euskal Autonomi Erkidegoan onartutako legeak berak esaten digu, euskara eta euskal kulturan arrazutako eleaniztasuna eta ekosistema bat eraiki nahi dula hezkuntza bezala, ez? Eta ardura horretatik iruditzen zait erabat justifikagarria diala euskara eta euskal kultura gainontzeko hizkuntza eta kulturekin batera, kulturartekotasuna eta inklusioa kontuan hartuz, bide sendo bat egiteko aukera on badaukagula. Bereziki instituzionalki horrela esate zaigulako, eta esate zaigun horretatik daukagun arduratik dagokigulako sistema horretara eramatea. Bai, baditugun prestakuntzak, baditugun baliabideak, baditugun diskursoie guztiak horretara jartzea. Bai, ez bakarrik komunitate gisa nahi degulako eta gogoa daukagu, baizik eta instituzionalki horrela itortu zaigulako. Bai, legeak berak adibidez esaten du Euskal Hezkuntza Sistemak konpromiso berezia hartzen du euskararekin, Euskal Herriko hizkuntza propioa baita, eta kulturarekin, eta haren transmisioarekin. Euskara eta euskal kultura identitate, adierazpen eta elkarbizitza tresnatzat hartzen dituen heinean, bai eta beste hizkuntzekin ere. Eskola identitate irekiak eraikitzeko espazioa da, norberaren dimentsioa eta dimentsio unibertsala uztartzen ikasteko espazio bat. Bai, hori da legeak esaten diguna. Besteak beste, eta horretatik eraiki nahiko genduke institututik ere momentu honetan gure lantzen egin jorragai hori, ez? Eta institutuaren egitekoei begira ere, legeak berak esaten du, euskara eta euskal kultura ardatz hartzen dituen esparru eleaniztun eta kulturarteko bat eraikitzen lagunduko du institutuak. Bai eta bi hizkuntza ofizialak, euskara eta gaztelania menderatzea ere, eta atzerriko hizkuntza bat gutxienez ondo ezagutzea ere. Bai, orduan, institutotik bai nahiko gendukela gai honetan sakontzen jarraitu, eta hori sistematizatu eta gaiak bideratu. Aipatu dizuet irakurketa batzutatik abiatuko naizela, eta irakurketa bereziki bi nahiko nituzke kontuan hartu bat, Laster hezkuntza publikoak bere lehenengo plan estrategikoa aurkeztuko du, eta gai horren inguruan gogoeta bat egin du, irakurketa bat, eta gero bere helburuak eta ekintzak zehaztuta aurkeztuko ditu, eta bestetik lehen aipatu dizuedan moduan ez, Euskararen Institutuaren ingurumarian ditudan lankideengandik jasotako gogoetak ekarriko ezkitzuet. Alderdi baikorrak. Alderdirik baikorrena. Planak berak esaten digunez, kontsultatu dian hezkuntza publikoko ikastetxeen 42% gutxi gora bera esaten du, euskal kultura ezagutzaraztea eta garatzea lehentasuna dela. Esango nuke, datu hori nolabait ez geneukala eta planak gutxienez datu hori eman digula. Bestea da hori gehiago sakontzea, horretan gehiago ez, baina ikastetxe jakin batzuk oso garbi daukate lehentasuna dela euskara eta euskal kultura transmititzea, eta horren baitan harremana dituztela ikastetxez kanpoko eragileekin, eta baita ere 37,2ak esaten du beraien kurrikulunean txertatu daukatela euskal kulturaren transmisioa. Hori positiboa dela iruditzen zait, eta hizkuntza proiektuei dagokionez 45% gutxi gora bera esaten du
hizkuntza proiektua berritua daukala, eguneratua daukala, eta hizkuntza proiektuaren baitan gai honek ere bere zentralidadea badaukala, ez? Orduan, bueno, nondi begiratzen dan dena, baina gutxienez datu dauzkagu. Bai, gutxienez datuetatik abiatuta esku hartzeko bideak egin dezakegu. Bai? Horrez gain, hezkuntza sistemak maila apalxamarrean bada ere, bauka irale programa bat, irale programaren bidez transmisioa bideratzeko bide egiten du, berritzegunen bitartez, hizkuntza normalizazio teknikariek ere Ulibarriren jarripena egiten dutenean, gai hau kudeatzen dute, badia programak aipatu ditunak iratxek berak, musikariak ikastetxean, idazleak ikastetxean, Urruzuno literatur lehiaketa, badago nolabaiteko, saiakera bide bat hezkuntzan, euskarak eta euskal kulturak, batez ere euskal kulturari lotuta, ekarpena egin nahi diona. Baina ez da hori dena, bai? Ez da hori dena bakarrik. Horrekin bakarrik, legeak izaten digun hori bideratzeko urratsen duguak eman beharko gainituzke, bai? Ez hori dena ez dalako bakarrik, baita ere, bai planak eta bai nire lankideen gandik emandako informazioak esaten digulako ahulgune batzuk ere baitugula gai honi lotuta, ez? Ahulgunetako bat, eta bereziki erdigunea jarri nahiko nuekena da, momentu honetan euskal eskolak publikoak bereziki euskara eta euskal kultura ardaz duen eskola publikoaren iruditeria eraikitzea falta zaiola. Bai? Osea, ikur modura, bai? Hezkuntza moduan ikur modura, bai diskursiboki eta bai urrengo diskursotik arago dauden estrategietara eta ekintzetara pasatzeko euskal kulturan ardazten den hezkuntza sistema bat eraikitzea badala helburua eta planean bertan ere jartzen duena. Bai? Hori, ahulgune bat aurrera begira sendotu beharko gendukena. Beste ahulgune ban ere ustez, ikastetxeei begira, ez? Askotan irakaslei begira ari gera pentsatzen eta proposamenak ere hemen asko irakaslei begira jarrita daude, ikaslei begira ere bai. Beste ardaz nagusi bat, ikastetxetako zuzendaritzak. Ikastetxetako zuzendaritzetan euskal kultura lotutako gaiak ez dira nahi bezala edo behar bezala jorratzen. Bai? Askotan gai hau hizkuntza irakaslearen egiteko izaten da, edo hizkuntza irakasleen edo hizkuntza irakasle ez diren, baina euskal kulturan oso barneratuta dauden irakasle motibatuen egitekoa. Eta ez lidergotza, ikastetxeko lidergotzaren baitan egon beharko luken gai bada, beraz zuzendaritzetan prestakuntzak bideratu beharko genduke, beraz diskurso bat eraiki beharko genduke, beraz tresnak eman beharko genizkieke zuzendaritzei, irakasleei eta baita ere hezkuntza komunitatea osatzen duten gurasoei ere. Bai? Gurasoei begira ere iruditzen zait garrantzitsua dela arreta jartzea. Beti ere kontuan hartuta euskara eta euskal kultura gure gizartean minoria egoeran dagoela. Bai? Eta gainontzeko hizkuntza eta kulturekin harremanetan bizitzea eta indarberritzea dagokigula. Beti ere joan oterri horiek kontuan hartuz. Euskal kultura gainontzeko kulturekin lankidetzan ere, eta harremanetan aberasteko bideak egitea, Irakaslei begira, ni jaso dudan informazioa bereziki. Irakasle askok motibatuta daude, lan asko egiten ari dira gai honen inguruan, eta beste irakasle askok, lehen iratxek esan duen toki horretatik, nolabait euskal kulturaren transmisio eten bat jaso dute dagoeneko. Eta gaur egun, irakasle dian irakasle askok, euskal kulturari buruzko informazio gutxi dute. Edo aurreritzia dituzte. Edo euskal kultura irakatsi nahita ere ez dakite hori nola egiten da. Bai? Irakasleak ustuta daude gai hori lotuta. Bai? Niri kontatu didatenetik, kultura referenteak falta dituzte, ez dute euskal kultura kontsumitzen, ez dago euskal kultura kontsumitzeko iturarik, irakasleen artean nahi naiz, ez dute irakurtzen da idazten, beraz zailtasuna dituzte gero irakurri eta idazteko bideak egiteko, bai? Hor badago nolabait transmisioaren eten bat beraiek ere jaso dutena eta bide baten hor kudeatu beharko litzakena, ez?
Eta bestea, lehen esan dudana, irakasleak prestatzen ari gera askotan, bai, maila individualen prestatzen ari gera, eta irakasle hori ikastetxera atornean nolabait ekosistema emankor bat behar du bere gelan egingo duen hori ikastetxera zabaltzeko, ez? Nolabait ekosistema emankor bat ere falta du. Naiz eta oso prestatua, bai, edo iraletik oso prestatua etorri daiteken irakasle bat, oso motibatu etorri daitekena, eta bere gelan edo bere ingurunean, bai, hemen aipatzen zara asko, batek besteari izaten dio, besteak beste ipale. Eta instituzionalki, nork ematen dio autoridadea, bai, egingo dugu, gauza bideratuko ditugu, ebalatu ingo dugu, eta gero horren arabera hobekuntza bideak proposatuko ditugu, ez? Nolabait badago ekosistema emankor batzuk eraikitzeko beharra, irakasle prestatu horrek, eta irakasle prestatu horiek elkarrekin, helburu horiek erdiasteko, ez? Beste gai bat, bada, baitugu lehen esan duguna, ekintza batzuk, ez? Bersolariak gatoz, musikariak gatoz ikastetxetara, idazleak gatoz ikastetxetara, eta bada nolabait zenbaitetan puntuala dian ekintza polit eta gozagarriak. Bai, hemen askotan esan da edo entzun dut bizi behar dela eta gorputzetik pasa behar dian ekintzak sustatu beharko gehintuzkela. Nik hori erantzi nahiko nugioke gorputzetik burura ere pasatu behar dugula. Zergatik, hezkuntza gehalako. Bai? Hezkuntza sistema gehalako. Bizipen horiek kontzeptualizatu eta bizipen horiek kontzeptualizatzeaz gain egiten ari garanaren jabe egiteko eta berriz ere beste batzuei bizipenak eginarazteko nolabaiteko teknologia eraikitza dagokigulako hezkuntza sistema geran neurrian. Bai? Bazada da kultura, ez da hezkuntza. Eta guri maila baten badagokigu kultura pedagogizatzen pentsatzea. Zer da kultura, zer da euskal kultura, eta nola irakastea dagokigu euskal kultura. Bai, beste kulturekin harremanetan. Ze teknologia erabiliko dugu, ze helburu jarriko ditugu, nola ebalatuko dugu, eta nola berriz ere neurri zuzentzaileak edo betzeko neurriek egingo ditugu. Bai? Eta hori bada maila baten aldarrikapen pertsonala, teknologiaren gaia, edo pedagogizazioaren gaia. Euskal kultura pedagogizatu, bai, irakatsi, eta ikasteko prozedurak sortu. Beste gai bat, hemen askotan esan dudana. Oraindik bain hezkuntza sisteman euskal kulturaren definizioa oso lausoa da, zenbaitetan entzuten da lotzen da folkloreakin, zenbait lotzen da tradizioekin, hemen ere zenbaitan herrigintzakin lotu da, beste duzkan lotu nahi izan da etorkizunarekin. Bueno, hor, zer da euskal kultura, ez? Zer izan beharko luke irakaste objektu bihurtuko bagenu, bai? Baita ere, zenbaitetan beste motorera joan da polarizatuz zerbait cool izatea nahi dugu, ze beste guztia, tradizioa eta ritualizazioa eta hori, ez, oso lotua dago olentzerorekin eta guk ez dugu olentzero izan nahi. Bueno, hoi dena, ez, hori dago naste borraste bat eta badagokigu pixka bat, nik uste dut ordenatzea eta diskurso bateratu bat ere ikitzea. Eta hori nolabait, gogoeta bezala, ez, denboragatik esaten, ez, ni hemen luzotzen nahi naiz. Eta labur-labur, irakurketa horretatik, baitugu argilun batzuk, baitugu haindik gai honen inguruan ordenatzeko gai asko, eta institututik nolabait egiten dugun gogoeta horretatik eta hasiberriagean neurri horretatik aipatu nahiko nituzke bi ideia nagusi. Batetik, institututik eragin nahi dugu estrategia mailan, estrategiaren ikuspegitik, bai? Zein estrategia garatu beharko genduke hezkuntza sisteman euskal kulturak bere leku izan dezan gainontzeko guztiekin harremanetan, eta euskal kulturaren bizi berritzea bizi dezagun, guraso bezala, ikasle bezala, irakasle bezala, bai? Eta horretan nolako diskursoak eraiki, nolako lanketak bideratu, bai? Horretan pentsatu beharko gendukela iruditzen zait, eta hor garrantzitsua izango dela ikerketa egitea, eta guk horretan sustatu nahiko genduke, bidea egin nahiko genduke. Eta ikerketarekin batera, lantalde espezializatuak eratu nahi ditugu, bai, iralek prestakuntza ematen duen bezala, irale moduko zerbait eraikin nahiko genduke, lantalde espezializatuak bereziki
horren gogoetea, ikastetxetara hurbilketa, lanketak egingo ditun nolabaiteko lantaldeak eraiki nahi ditugu. Eta beste modu baten estrategia modura hizkuntza proiektuak orain arte oso normalizazioari begira gondia eta oso hizkuntzari begira jarri gea, ez? Hizkuntza proiektua eraikitzeko garaian. Etorkizunean dekretu berri bat etorriko da eta dekretu horretan ziurrenez 3 ardatz lantzea eskatuko zaie ikastetxeei. Normalizazioaren ardatza, kultura, euskal kultura eta kultura artekotasunen ardatza eta hizkuntzen ikaskuntza eta irakaskuntza lotutako ardatza. Bai? Eta bigarren ardatz horretan, beste guztietan bezala, ikastetxeei egokituko zaie kultura lotutako diagnostikoa egitea, zein da gure errealitatea ikastetxean eta gure ingurunean. Horren araberako zein helburu jarri beharko genituzke, bai? Gelan barruan, gelatik kanpo, gurasoekiko harremanei dagokionez, bai? Zein ekintza, bai nora jo, Gipuzkoako Foru Aldundira, edo Loraldira, edo bestera, zein ekintza ingo ditugu, nola ingo ditugu, nola garatuko ditugu, bai? Toki horretan jartzea eskatu nahi diegu, hoi estrategiai lotuta, bai? Eta gero bestetik, orain arte Euskara Zerbitzuak izan dituen programak eta deialdiak ere berrazertzea esan nahi du horrek. Urruzun oleiak eta adibidez, edo musikariak edo idazleak ikastetxean. Horrela jarraitu behar dugu, gehiago sustatu beharko genituzke, beste zerbait egin beharko genuke, beste instituzioekin harremanetan lankidetza sustatu beharko genuke, horrelako galdera, bai? Eta baita ere deialdiai dagokienez, ez? Momentu honetan dauzkagun hezkuntzari lotuta eta hizkuntzari lotuta dauzkagun deialdi gehienak normalizazioari edo berezik esango nuke hizkuntzen irakaskuntzari lotuta daude. Bai? Elanizasunez deialdia, nolega deialdia, edo presgara eta beste prestakuntza batzuk, ez? Hizkuntzen irakaskuntza ikaskuntza prozesui begira daude. Eta maila batean badagokigu berriz ere gai horiei heldu eta horretan ze aldaketa egin beharko genituzkeen pentsatzea. Eta lehen momentu baten gaur goizean ere materialgintzaz hitzein da. EIMari buruz hitzein duzue. Eta EIMak ere gai honetan zein ekarpen egin dezaken, bai? Euskarazko materialgintzak berak zein ekarpen egin dezaken, pentsatzea ere badagokigu esan dizut Iratxe. Zer dagokigun esan besterik ez dut egin. Zer egingo dugun oraindik edo zer egiten ari geran oraindik esateko aukerarik ez daukat, baina espero dut urrungo saio batean gauza emankor eta gutxienez interesgarri bat ez dakit edo pixka gehiago ekartzea. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Josune, ez dakite, 5 minutu ditugu galdera hola funtsezko, ezin gorde horietako bat balin badago ekartzeko, edo agian gaude goze egarri, baina beste kulturaz beste elikatzen gara, eta orduan behar dugu beste zerbait. Bai, ez dakit hola galdera, eskerrik asko, besterik gabe etorkizuna, eraikitzeko etorkizuna diseinatzen hasi behar da, ez? Eta, gako batzu jartzea, eta gero nik ez gako horiek konpartitzea, eta gero, adostasunak eta desadostasunak ere adirazteko, ez, etorkizun hori diseinatzean, nik uste talako plazak egituratzea garrantzitsua dela, ez? Irakasleon artean, eta, zuen artean hitz egin, gero komunikatu, ez? Eta gauza horiek beti etorkizuna alik eta ondoen eraikitzeko elkarrekin. Ongi? Bai? Galderak gerora pasilloan elkarriengo dizkiogu, bai? Oso ondo. Eskerrik asko, bai? Hemen utziko dugu eta orain txeitxiera Loraldiko kidek egingo dute eta elkartuko gera, han edo hemen, laizter, beraz, ondo. Eskerrik asko Iratxe eta eskerrik asko izlari izan zaituztegun guztioi. Uste dut guretzako behintzat Loraldiak eta kulturgintzatik gatozenentzako ere hainbat gauza aberasgarri etorri zaizkigula, guk ere aztertu egin barko dugula. Eta nik azkenengo mezu bat botako nuke, hasieran bota dudan bezala, guk eragile bat gara, beste hainbat eragile zaudete hemen, arlo publikoan eta arlo pribatuan, estrategia baten beharra eta estrategia horri
heltzea bakoitzak bere bidetik garrantzi osoa dauka, estrategia honek bestela esertan gelditu daiteken gauza bat izan daitelako, eta, bueno, behintzat loraldiaren partetik, eskertzen zaituztegu irakasle zareten guztioi, egor egun erokotasunean, azaltzen duzuen kemenaz eta indarraz gure kultur transmisioa egiteko, eta, bueno, hurrengo topaketarako ere datorren urtean gonbitea egiten dizuegu, esker mila eta arratsalde ona izan.